Naiz irratian, bigarren kafea. Entzuleok eta ikusleok zuek epaitu Goiuri Ezeizarrenak oraintxe esan digu bere volumena jetxi behar genuela, nolabait belarritan sensibilitate berezia zuelako eta ondo ezik dagoelako Julen Goikoetxea. Horri... Zeinek esan du hoi? Guk. Ez esan Goiurik esan du. Horren izen zientifikoa agea da. Ez dago besterik. Horri agea deitzen zaio. Eta zuek lotxajabeak. Entzuleok, kontuak horrelakoak dira, iritsi da Durangoko azken eguna. Astelena da eta Olai Intziartek abesten du astelenetan bizitzeko gogoa izatea iraultzailea dela. Gu hementxe gaude bizitzeko gogoa ematen digutenen sortzaileekin. Sorkuntzak salbatuko gaitu. Egun hauetan ez bazarete azokatik pasa azkar ibili. Gaur lehenago itxiko baititu ateak azken urteetan bezala, gero sekulako lana izaten da eta hau guztia jasotzen. Baina tira, ordu batzuk falta dira oraindik eta beraz goza ezagun. Bai, eta aukera asko daude horretarako, 11etan hasiko da Hartzak Zeruan taldearen kontzertua rock alternatibo eta gruntxa jorratzen dituzten Hiriberri eta Etxauriko nafar bikotea. Eta literaturari dagokionez, ordu berean Amaia Telleriak aurpegia liburua aurkeztuko du. Eta ondoren, Iban Garrok Euriberoak, baina aurkezpenaren aurretik gurean egongo da. Eta injustu duela astebete gurean egon zen Olatzaino Beitiak gaur arratsaldeko 3:30 Sorginak, putak, terroristak, indarkeria matxistaren ertzak tortura politikoa izeneko liburua aurkeztuko du Talaian hemen, landako gunean. Tortura atzo, gaur eta bihar da, horixe da liburu honen abia puntuetako bat. Horretaz jakitun eta torturak indarkeria matxisten beste ertz bat direla sinetsita, liburu honetako egileek arduraz heldu diote prozesu honi. Euskal Herriko gatazka politiko armatuan borrokatu diren emakume torturatuek pairatutako bortxa berezitu hori aztertzeko eta kokatzeko marko feminista bat eraikitzea. Oroitzen nola besarkada simple bat, ezten begionez ikusi inoiz guretzat, nola normaltasun berri horrek guri ez zigun eragin, nola zeinak beti izan duen aukera, eraikitzeak aiolarik ederrena, aldarria egin zion berdin ustezko askatasunari. Muxu trukirri barre bat orkampoan, lapurtzea bazen, eta hemen ordea musu bakoitza berdin. Bai, Julenek aipatu berri duen gaiarekin lotuta efemeridea. Gaurko egunez 1977ko abenduaren 8 Euskadiko emakumeen lehen topaketak hasi zirelako Leioako Unibertsitatean. 4 egunetan zehar askatasun sexualaren, zapalkuntza patriarkalaren eta haren aurkako borrokaren inguruan osnartu zuten 3000 emakumek. Mugarria ezarri zuten Euskal Herriko mugimendu feministan, bertan abestu zuten lehen aldiz Zutik emakumeak kantua. Harrezkero, abestia Euskal Herriko hainbat txokotara zabaldu da. Zutik emakumeak hautsi gure kateak, zutik, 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 zutik emakumeak. Ikusten dut bai, Goiuri, efemerideak eta azokako ekitaldi edo produktuak lotu nahi dituzula. Begira, uste dut topagune hartako emakumeak harro egongo zirela jakingo balute genero ikuspegitik landutako zenbat lan aurkeztu diren azoka honetan. Gaur bertan, emakumeak herri kirolean geu ere bagaran hor dokumentala aurkeztuko dute irudienean arratsaldeko 4etan. Dokumentalean, emakumeek herri kiroletan egin duten ibilbidea ezagutarazi nahi da, haien ekarpenari balioa emateaz gain. Kirolariak eurek ematen dute lekukotasuna hainbat modalitatekoak gainera. Harri jasotzaileak, aizkolariak, segalariak, sokatirako tiralariak, euren ahoz entzungo dugu ze bilakaera egin duten eta arazo edo trabak gainditu behar izan dituzten eta etorkizuna nola ikusten duten.
Udaletxe batek, eta bertan zeuden Ramon eta Txomin. Ramon alkatea eta Txomin bigarrena, telefonoa belarrian zute. Ondoko alkatearekin geratu dira, mendiko muga batzuk ikusteko. Baina ez da feminismotik landutako sorkuntza bakarra, arratsaldeko 6etan aldarriak dokumentala ikusteko aukera izango dugu. Bizkaiko kostaldeko txoko batean, emakume migratzaile eta genero disidente diren pertsonek ahotsak altzatzen dituzte. Babesleku edo ospakizunerako toki bihurtzen den tailer batean. Beraien kontakizun pertsonalen bidez, 8 ahotsek esperientzia migratzailearen muinera garamatzate. Eremu seguru batean, ahotsaren bidez, mina, amorrua, beldurra, tristura, poza eta gozamena zeharkatzen dituzte. Hitz bakoitza erresistentzia ekintza bihurtzen da, indarrez, determinazioz eta itxaropenez betea. Baina aurretik saioa bukatu eta segituan Lourdes Iriondo ez gera alperrik pasako dokumentala ere eskainiko da irudienean. Euskal transmisioan ezinbestekoa izan den emakume bati aitortza. Gora Lourdes. Zer dezu, isiltasunean, triste jartzen dezu bihotza, iluntzen diguzu gogoa, bakardatea. Haizeak negar egiten du, itxasoa mutu gelditzen da, zu etortzean, ai gaua. Zer dezu? Tira, bagoazen lotura gehiago bilatzera, ea lortzen duzuen honekin lotura egitea. Gaurko egunez jaio zen Kim Basinger aktore estatu batuarra, besteak beste LA Confidential pelikulako protagonista. Badut lotura, Kim Basinger Hollywoodeko izarrandia da, eta gaur Oskar Alvarezen Euskaldunak Hollywood zineman lana aurkeztuko dute atarteagunean Durangoko museoan. Izan ere, gaur 50 urte betetzen dira William Douglas antropologoak Amerikanuak Basque in the New World algitarratu zuenetik. Urteurnaren baitan beste ekintza batzuk ere antolatu dituzte. Hala nola, diasporako literatura Bernardo Atxaga, Joseba Sarrionaindia eta Maitena Iragorrirekin solasaldia. Handaude gure arbasoak, mendi malkortxu lurpeltzo baroak, kafeta larto zail banan ondoak, eroak, negu gabeko urtaroak, sustaitzen doazen zangoa. Baina minutuak badoaz aurrera eta gaurko gonbidatuak aurkeztu behar ditugu. Iban Garro Altzuri idazlarekin egongo gara, eta ondoren esan ezin proiektuko Janire Arantzabe elkarrizketatzen saietuko gara. Gaur eskainiko du kontzertua ahotsenean. Eitsi elkarrizketatuko dugu, pasaden urtean Durangoko azokan ezagutu genuen, parranda giroan den esaten hasita eta diskoa zetorrela kontatu zigun. Beraz, polita izango da gaur berarekin hitz egitea beste seiotasun gune batetik. Maitena Jarramendi Katerine novela grafikoa aurkeztuko digu eta Balu artista ere gonbidatu dugu bere lanaz hitz egitera. Erakusmaietatik buelta bat ere egingo dugu azokako giroari neurria hartze aldera. Azken eguna da, baina oraindik indar apur bat geratzen zaigu, beraz, has gaitezen. Entzuleok abenduak 8 ditu gaur eta Durangoko azokak azken kilometroak dagoeneko aurrean ditugula erakutsi digu. Hementxe gaude horrengo bi orduetan zuekin bat egiteko ongi etorri bigarren kafera naiz irratian zarete zuek eta gu Durangoko azokan landako egunon. Zuekin Jaun Andreok, Julen Goikotxe Arbe gozo egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiz Arandi egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1088 izango du Goiuri. 7. Goizak 10:06 minutu, abenduak 8 eta gu 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongitorri guztioi naiz irratian zarete bai bigarren kafean.
Basan dago entzule, goizeko 10:17 minutu eta hemen pres gara zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Egia esan gogoz eta indartsu naiz eta gure txatean norbaitek zalantzan jarri duen. Hementxe ez dakit oso ondo identifikatzen ari den, behar bezala arabe identifikatzen ari den, Gorka Santesteban esaterako Julen, gure lantaldearen egoera esango nuke. Ez alduzu irakurri? Irakurri, zer di Gorkak? Ba, Gorkak dio, taldea dagoela pixka bat ajez. Julen, aze aurpegia daukan, ezin igok bezala, aurpegi ona duela. Gorka, dena ez dut kontatuko, baina uste dut nahi oker xamar zabiltzala, Uste dut izenez nastu zarela edo hemen bakoitzak esango ditu bere pekatuak nahi baditu, baina parranda gehien egin duena ez naiz ni. A ber, parranda gehien egin dutenak, nolabait ordena errespetatze aldera, burutik taleko kideak dira. Vale. Ni hotelera bialdu nindutenean egun argitzen hasia zen. Ondo. Eta eurek gozaltzera joan ziren. Ziren edo dira? Esango nuke ziren. Ze momentu batetik aurrera nire mugikorrak ez du informazio gehiago jaso gurengan. Eta esango nuke horrek loaldia irudikatzen duela. Bueno, burutiktar batzuk, zukenatar batzuk, Janus Lestertarrak al completo ez dugu esango, baino hola, formazio majo xamarrarekin ari ziren, Atzo esan genuen txintxorpegia daukatela, baino gero... Nolabait, esango nuke kontzertu akustikoat eskintzeko moduan bazirela atzo Durangoko Galdezarrean. Bai, lau zeuden. Nik ikusi nituenan lau zeuden. Lau? Lau zeuden, ez? Bai, Txiki antzegoen, Andoni antzegoen, eta Garazi Esnao antzegoen, eta Jokin Pinatxo antzegoen. Akustikoa baino gehiago ere egingo dut horrekin, Zalantzari gabe. Eba Prokosek esan digu txatean egunon, kaixo egunon, Edita Prokosek ere kaixo egunon, Gorkak esan digu egunon, ajea dugun, Patxi Juanikorenak idatzi digu egunon, zuek ere marra gorri bat jartzen duzue hitz egiteko pertsona batzueri frankismoan bezala, kapitalismoan eta politikarien alde zaudete. Tira Patxi, eskertzen dizugu iruzkina, eskertzen dizugu gu entzuten eta ikusten aritzea, hori delako helburua, eta nik ziurta dizazuket, inorri ez digula marra gorriri jarri Durangoko azoka honetan. Hori ziurta dezaket. Hortik aurrerakoa, eztabaidatu ditzakegu, baina marra gorririk ez digula inorri jarri, hori ziurtatzeko modukoa daukat, eta berriro diote, eskertzen dizugu gaur, gurekin hor, gure streamingaren bestaldean egotea, saiakera handia egiten ari gara, esfortzu handia, lantalde txiki batek zuen gana, Durangoko azokaren alik eta hots gehien eta alik eta irudi gehien hortzaudetela jakiteak, naiz eta kritika egiteko, benetan estimatu egiten dugu, eta edozin marra gorri identifikatu bali maduzu, jarri gurekin lasai harremanetan, ze ez da horrelakorik ziurtatzen dizut, neronek. Ajea duzue, dio Gorka Santestebanek esan digu, bai, gaur buelta bat ematera joango gara. Gorka gaur bueltan dator. Noski, hombre, Gorka, azoka egun bakarrarekin geratuko zela uste zenuen? Ez da nahikoa. Ba, posten gara Gorka balima dator, hori bai Gorka, eguzkia daukagu, ikusiko duzue, eguzkia horpegian, hola, gogor xamar, eskerra Julen atzo, goiz erretiro hartu genuen, Bai, ni itzalean nago eta ez dit eguzkiak parez pare jotzen, alde horretatik bentaja daukat. Akaso goiuri Gorkak dionik aurpegiona daukadala, eguzkiak egiten didalako, alako lifting fazial muko bat. Zalantzari gabe, berezkoa ez duzu, aurpegi ona. Ze gogorra hau. Inigo. Sincerizidio honen beharrik ere ezkenuen, Zer dutan iritsi zara, hotelera? Esango nuke, hola zehaztasunetan sartzeko, 6etarako logelan nengoela. Oso ondo. Hori... Ni ere, 6etan logelan. Hori da, zu Julen 6etarako logelan zinen. Ni 6etarako orduan eramatzan lo. Txapela braba, zer da? Hori ez dut ulertu, Gorka. Talde berria, jada baduzu esan ezin eta Jurgi Ekizaren elkarrizketak, ba, Ekizarekin, Jurgirekin egin genuen. Talde bada, Txapela braba. Txapela braba zer da, talde berria, Gorka. Eskerrik asko Goiuri interpretazio lanak egiteagatik. Gorkaren puntuazio arau bereziekin beti nekez ibiltzen baina, ulertu nahian. Esan ezin da Jurgi Ekiza, ba, esan ezinekin gaur saiatuko gara, Gorka. Eta Jurgi Ekizari pakean utzi diogu, baina kaso gero, estandean balin badago pasako gara iman horeta biok bertatik. Puntuak eta txarra, gaur 7 puntu dantzan. Bueno. Ostras, urren urtean ni parrandan dio Gorkak. Ba, kontua da, Gorka, parranda eguna ere ez dela hola aurrez izenda dute egoten, ez dago identifikatzerik zehazkin noiz izango den, ez gara etortzen jakinda agendan, hilaren 7arekin egingo dugu. Beti esaten duguna, zuk apustu guztia egun bakarrerako egiten baldin baduzu eta hori okerra ateratzen baldin bazaizu, ba, gorputxarrarekin geratzen zara, hobea da egunez egun joan eta pixka bat sobrela martxa. Eta entzuleko badakizue Julen Goikoetxea eta biok udan Frantziako turra kontatzen dizuegula, uda berrian itzulia,
badakigula zer den egunetako lasterketa batean, egunero horregon eta gero aukera suertatzen denan hori baliatzea. Hori da. Hori egin behar da aldela bintzat. Maite dutetan, bisi eta azkar sartuko bagina, Goiuri, zein izango litzateke zure maite duta? Maite dut gure hoteleko almohada. Ara? Ze hasiera batean neukan almohada bat gogorra zena, nire ohean. Baina gero konturatu nintzen, alboko ohean, almohada oso desberdina zela. Perdón, lapurtu egin nuen almohada hori, eta almohada horrekin oso gustura egon naiz. Eta egasan, hain nago nekatuta, soilik lo egitearekin amesten dudala, eta orduan buruan daukan gauza bakarra da almohada hura. Ados. Barengoen nien nuela, ironia puntu bat hartzen nuela, zure adierazpenean, Goiuri. Ez ba? Ez, literalki, benetan ari zara? Benetan ari naiz? Aldatzen ari zara. Zergatik? Garai batenean, etzen uki ontzat emango. Almohada hori? Bai. Tekito beto, ez? Bai, egia esan, horrela begiratuta ez da gauza txarra. Goizeko 10:23 Julen zure maite duta bisi-bisian kontatzeko? Motx-motxean maite dut, eta uste dut urtero esaten dudan zerbait dela hemen Durangoko azokan, urte askoan zehar, eta urtean zehar ikusten ez dudan, jendea ikusteko aukera ematen duela Durangoko azokak. Atzo esate baterako, kasik esango nuke dozena bat urtetik gora ikusi gabe nengoen ezagun bat ikusi nuen, Durango kaleetan, eta tarte bat egin genuen elkarrekin hizketan, eta maite dut hori Durangok aukera hori ematen duela, urtean zehar, edo urte askoan ikusi gabeko ezagunak ikusteko aukera. Zalantzak bingo zalatu ditzadan espektatiben orantzak berdin ez denez autua ta erabaki bera. Bai esan nik nire maite duta eskaini nahi diot atzo eguerdian Gerediaga elkarteak eta beste hainbat eragilek antolatu, pentsatu eta gauzatu zuten geldialdi horri. Egia esan benetan unkigarria izan zen, sortzaile, artista, lagun, ezagun eta bestelako asko ikusi nituen, unkidurari ala moduz eutsiz, landako gunearen alboan, nolabait ahotsenea eta landako gunearen artean dagoen espazio, plaza, hor tximinia, Durangoko tximinia mitiko hori duen, plaza horretan jendetza bildu zen, hainbat eta hainbat poema entzun genituen, bertako sortzaileenak, baita palestinar sortzaileenak ere, eta egia esan Janire Arantzabeta bioi egokitu zitzaigun atzo nola zaintzen den irrifarra kantu hori jotzea, eta onartu beharra daukat, eta uste dut Janireren ahotan gero ere entzun ahal izango dugula, biok oso sonkituta, pixka bat pasata, atera ginela han aurrera holtzarik etzegoen lurrean jo genuen, baina han aurrera kantu hori eskaintzera, eta bide batez emozioek borborka egin zutelako, eta alaxe bizi izan nuelako nik, zoriondu nahi ditut antolatzaileak, hau guztia pentsatu eta gauzatzen ibili direnak, eta bide batez geldialdi hori, keinu txiki hori, euskal kulturak, euskal sorkuntzak Palestinar herriarekin atzo egindako atxikimendu keinu garrantzitsu hori, naiz eta laburra, poetikoa eta emozionantea izan, benetan uste dudalako oso garrantzitsua izan zela. Eskertu nahi nieke, sortzaile guztiei, atzo antolakuntzak bazituen kezkak, denek gelditzeko lan horretan, eta, esango nuke, aho betez, Durangoko azokak bat egin zuela Palestinar herriaren aldeko aldarri horrekin, eta benetan ederra iruditu zitzaidan, ederra izan zen parte izatea, eta behondei antolatzaileei, eta nolabait hau guztia babestu zuen jende, sortzaile eta Durangoko erosle talde erraldoi horri ere. Entzuleok Neomak taldearen esperantzak ari gara entzuten, goizeko 10:27 minutu izango dira segundu gutxi barru, eta hementxe zuzenean Durangoko azokatik azkena du gaur azokak, astelena, dagoeneko ari gara megafoniatik entzuten, une batetik bestera 3 minutuetan ateak zabalduko dituztela, eta gaur azken aukera izango dute askok, benetan euren erosketak egin, nonbait buruan edo paperean egindako zerrenda gauzatu, eta hemendik altxor txikiak eramateko. Goizeko 10:27, gure gaurko lehen gonbidatu aurkeztuko dizuegu segituan entzuleok. Keep calm and bigarren kafea.
zutik ainurrun, zertara etorri, galdetu nahi nizun. Berun odeiak zetozen 1937ko gau hartan. Ez naitekeela naizena, naitekeela ez naizena. Zer ote den lehertzen trumoi bakoitzean, zer bilakatzen zeruko haserre guztiak. Odeien bestaldean, zain egotea. Gau hartan gertatukotik abiatzen da euri beroak, ekaitza, eriotza, engainua. Gure aurreiritziek esaten digute eleberri bat dagoela hor, narratiba luze bat. Baina Iban Garro Lesakarrak esan digu ezetz, poesiaren bidez ere, arrasto luzean ibili zaitezkeela. Marraztuko lorez, irizuri beltza. Euri beroak poesia liburua idatzi du eta guk gure esetera gonbidatu dugu, liburuaz, Durangoz eta kafeaz hitz egiteko. Egun hon, Iban. Egun hon. Zer modu zaude? Agitzongi hemen. Agitzongi. Azkeneko eguna Durangoko azoka, nabaritzen da pena pixka bat, amaitzen ari delako? Bueno, azkeneko eguna da, niretzat lehenbizko eguna, gaur etorri naiz, lehenengo aldiz. Bueno, nik urrutitik derratun distantzian bizitu dut gaur artekoa. Eta pena, bueno, pena izanen du jendea, baina nik gogoz nago bizitzeko gaurko eguna lehenengoa balitz bezala. Askorentzat azokan topatzen dituzte lehenengo irakurleak, ez? Estrenatzen direlako azokan, lehenengo aldiz publikoarengan jartzen direlako liburuak azokan, baina zure liburuak jada izan ditu irakurle batzuk, ze esateko Bilboko Blas de Otero Angela Figuera poesia saria irabazi du. Desberdin etortzen zara Durangora lehiaketa batetik pasa ostean? Desberdin. Bueno, nik aitortu beharra dut, hau da, nire bigarren liburua, hemen Durangon, bilek ere lehiaketa batetik datoz, orduan ez dut bertzen moduruik ezagutu, hau da. Desberdin, bueno, bere gunean, poz handia jaso nun, azken finean sariketa bat, errekonozimendu bat delako orduan, horrek segurtasun bat ematen dut, eta, bueno, segurtasun horrekin etorri nahi, bai. Baina aur txiki baten ilusioz, justu honat etorri baino lehen ikusi dut nire liburua postuan, eta polita da hori. Polita. Bueno, guk denboraldian zehar musikariei sarraskia deritzogun sekzio bat egiten diogu. Hau da, beraien diskoetako esaldiak hartzen ditugu, letrak hartzen ditugu eta letrei buruzko galderak egiten ditugu. Eta orduan pentsatu genuen aurten Durangoko azokan, bueno, ja musikariak lasai utzi eta idazleak torturatu nahi genituela sarraskiarekin. Eta orduan horixe egingo dut, nik esaldi batzuk hartuko ditut eta horren inguruan ariko gara ondo bat deritzozu. Bai. Lehenengoa, terapia zait atzera idaztea, zaila. Irria begietaraino heltzea. Aurpegitxoak jarriko dizkizut. Urdin luzeak, malkartxoak, agian musikalak. Terapia zaizu idaztea? Bai. Terapia zait eta gainera bai erantzun du segituan ze alaxe bizi dut. Nik niretzat idaztea da bilatzea momentu bat, historia baten barruan sartu, hori gustatzen zaitez, nahiz eta olerki formatua izan, azpian normalean beti historia bat badut nire buruan. Orduan gustatzen zen nire errealitatetik pixka bat atera historia honetan sartu eta hor pixka bat nire burua galtzea. Hortaz, uste dute hainbertzen buru erabiltzen dugun gizarte honetan burua galtzea niretzat behintzat terapia da. Ze ona. Barazkiak txikitzen ari zela, ilunabarrean amatxik errana da heriotzaren beldur izateari uzten diogunean hasten garela zebrabideak gurutzatzen, bizitzeari beldur izateari uzten. Zuk ere utzi diozu bizitzeari beldur izateari? Bueno, uste dut ezetz, eta bueno, ziur nago ezetz, baino bai uste dut bide bat egiten ari naizela horretan. Esaldi horretan erraten dena da, eta hola uste dute, hiltzeari beldur uzten diogunean, orduan hasiko horrela osotasunean bizitzen, eta nik hori horrela sinesten dut, eta uste dut horretarako landu behar dela, norbera, niretzat idaztea ere hori lantzea da, eta iruditzen zait, heriotzari beldur ez diogunean, bizitzan edozen gauz egiteko gai izan gaitezkeela. Guztiz bat nator esaten duzunarekin, eta bat egin dut baita ere sentsazio batekin, errepikakorra den sentsazio batekin, ze, bueno, horri batean diozu,
ez naiz nire gorputzean bizi eta okerrena jakitea da, baina beste batean adibidez desegin nahi nuke borragoma hartu eta nire gorputza ezabatu, aipatzen da baita ere ez, haizeak eraman nazala, pixka bat, gorputzetik at bizitzaren sentsazio hori eta nik ere askotan pentsatu izan dut hori ez, hori, desegin borragoma hartu eta gorputza ezabatu eta honen inguruan pixka bat gehiago jakin nahiko nuke, sentsazio horren inguruan. Bai, zure gorputza pixka bat isladatuz zure bizitza zati bat edo zure gehiegi igual gustoko ez duzun bizitza zati baten haragi solidoa bezala, ez? Orduan, nik hori batez ere lotzen dut nire bizitza profesionalarekin, lanarekin, 8 orduekin, gauza horiekin, ez? Eta posaunistan hortik atera nahi duzu, hori ahaztu, kendu zure burutik eta zure batez ere zure gorputzetik eta bertze zerbait egin, ez? Hori horretarako ere badut idaztea eta gero pixka bat lotuz zuen sarrerarekin parrandak aipatu zuenik, Durangoko parranda, ez dut, ni parranda zalea izan naiz eta banaiz, gustatzen zait, eta Durangoko ez dut ezagutu, baino bertze parranda honitz bai, eta nik adibidez niretzat parranda egitea, pixka bat hori ere bada, zure burua zantzi, zure gorputza zantzi, eta utzi eramaten edo utzi jo baten. Bai. Guztiz ados. Eta gorputzaz ari garela, nik topatu ditut liburuan zehar, asko gustatu zaizkidan erreferentzia batzuk azalaz asko hitz egiten da, eta eskuetaz asko hitz egiten da. Azala zimur bilakatu arte laztandu didazula antzi, edo hitzik gabe ukitu haien azalak, edo, markatu ditut eta topatuko ditut, ez? Nire esku zabalduari begira luzen nagoenean, eskuak eta azalak iruditu zait badagoela hemen okerrena azalean minik ez sentitzea da. Asko aipatzen dela eta orduan burura etorri zait Paul Valerio 20. mendeko poeta frantsesak esaten zuela, ez dagoela ezer azala baino sakonagorik. Bertan, bizi direla gutariko bakoitza osatzen duten narratiba guztiak. Eta pentsatu dut, hemen gorputza aipatzen da, baina bereziki azala eta eskuak eta jakin nahiko nuke zer den zergatik hainbesteko garrantzia eskuek eta azalek. Bale, eskuetatik hasiko naiz, nik adibidez olerki bilduma honetan badago olako pertsonai bat errango dut, imaginarioa dena, ekarri dudana eta eseri dudana nire parean, eta berekin elkarrizketa bat bezalakoa dut, ez? Elkarrizketa poetiko bat, eta elkarrizketetan lagunekin hitz egiten egoten naizenean, gustatzen zait pila bat begitzea eskuen gestu ez. Azkenin hitzak, nire ustez hitzak badute olako prozesu mental bat, ez? Burutik pasatzen ditugu, gero ahora eta bota, baina mental horretan askotan, ez dakit maskaratu edo artifizial ikutu bat eman diezaiokegu, normala da, baina ditzen zait badirela gestuak, horiek ez dutela filtro, ez direla burutik pasatzen, eta horietako bat dira eskuak, ez nik uste dut eskuek haunitza erratzen dutela persona bat momentu batean nola dagoen, eta persona hori ere nola dagoen. Horregatik, elkarrizketa horretan eskuei begira, baina niretzat irudio agitz poetikoa da, ez denikan erreala, ez, eta orduan irudikatzen duzu, eta zenbat erraten duen edo isiltasunak edo eskuen mugimendua. Hori alde batetik, eta ero bertzetik azala hor agertzen da baita ere pixko bat, azala nola idatzita egon daiteken zure bizia horrez, eta ero zartzearen prozesu ez, ximurrena ez, eta ximurrak mapa bilakatzen dira, norabideak eta bar, eta hor ere badago nitz olerkirako, ez, eta ero zuk erranduzun hori ez, azala ximur bilakatu arte laztandu didazula ahantzi, hori ez, ematen du batez ere iraganeko bikote formatuetara joaten naiz ez, eta maite zaitu, eta ez da egi azalezko egi bat, bihar bada, eta azalezko egi horrekin, maitasen ez egiazko horrekin, zenbat urte, azala ximurtu arte. Ze ederra. Esku asko pasako dira gaur Durangoko azokatik, ereingo erakusmaietatik, esku askok ikutuko dute liburua, zer espero duzu gaurko egunaz? Zer espero dudan gaurko egunaz? Nik urtero etortzen naiz honat, hasiko naiz neretik anez, gustatzen zait pila bat ikustea liburuak, estanak hainbertze gauza hor, musikariarenak ere bain, ez da nik gehiago ohartu liburuetan,
eta ero jendea eta jendearen begirada liburuetara eta bar, eta orduan hori bizitu nahi dut. Hori ikusi nahi dut jendea hori egiten, hau da, eta ero nik 2 liburu ja fitxatua ditut, uste dut 2 edo 3 erosiko ditu dela, olerkiak uste dut guztiak. Orduan hori ikusi nahi ditut, idazten dutenak hor ere bai, eta gero, ezagun batzuk ere baditut hordik, eta biek saludatu. Eta gero, nire liburuarekiko gustatuko litzaidake norbait galdetzen ikustea liburuaz, jakin gabe ni hor nagoela edo eta ez da bertze, ez dakit, hori ere gustatuko litzateke hori ikusi. Aber, ze bizitza du liburu batek estan batean, pixkat ohartuko nez bai. Ereinen estanetan egongo zara, bertan idazle asko egoten dira, ikusten ari naiz hemendik, ez dakit Jon Arritxe adibidez, Nerea Loiola ikusten dut, hori ere politia izango da ez, horrelako erakusmai handietan beste idazleekin egotea. Bai, beste idazleak ezagutzen ez ditudan, pertsonalki ezagutzen ez ditudan pertsonak, ze kontatzen duten, jende berria ezagutzea lehen aipatu duzu, jende berria ezagutzea beti polita da, eta ni, gero eta politago egiten zait urduruitasun hori alde batera utzi, eta jende berriekin hitz egitea eta aditzia. Orduan gaur ere bertza aukera bat da, estan barruan edo kanpoan, bai. Ari gara gonbidatu guztiei 2 galdera egiten, Durangoko azokako edizionetan. Lehenengo galdera da, ea oroitzen altzaren edo zein den behintzat Durangoko azokarekiko daukazun lehenengo oroitzapena? Nik daukadan lehenengo oroitzapena eta pixkat ariketa, memoria ariketa egin behar dut, da sartu nintzela atetatik, ez nuen espero olako nabe bat izatea, ja horrelako hau zen, egitura hau zen, eta gero hori zenbat jende bazen, gainera hori desberdina, jende desberdina, ez, mota guztietako jendea horrek harritu ninduen, bai. Eta bigarren galdera da, ea ligatu duzun noizbait Durangoko azokan? Nik ez dut ligatu Durangoko azokan, nik ligatu izan dudanean, ligatu izan dut ostatuetan eta alkoholik giroan, eta Durangoko azoka ezagutu dut formatu formalean, eta ez formatu informalean, hortaz ez. Iritsiko da egunen batean formatu informalean ere ezagutzeko, ze guk hemen askotan aipatzen dugu Durangoko azoka ere badela landako gunetik kanpo eta tabernetan eta gaztetxean eta jatetxeetan, hoteletan gertatzen den ekosistema guzti hori, beraz, agian iritsiko zaizu parranda giroa ere ezagutzeko momentua. Eske erakargarria, ez doi adituta erakargarria egitetzen. Banekien bat zegoela hori, batez ere, ikusten duenean, batez ere musikarien estamean olako arpegi ilun horiek eta erratu dut, hemen zerbait pasatzu da, gau ez zerbait pasatzen da, baina ez dut ezagutuko dut, gainera, gustatzen zait toki horietan toki bat hartzen eta hartzen, bai. Eskerrik asko, Iban, gurera etortzeko minutu batzuk hartzeagatik, aske utziko zaitugu joaten erakusmaiera eta irakurleekin hitz egitera eta Durango estan barrutik bizitzera joan zaitezen eta eskerrik asko etortzeagatik, asko gozatu dugu liburuarekin, asko gozatu zait. Eta horixe hartuko dugu kafe bat beste baten. Bale, eskerrik asko zueri gonbidatzeagatik eta plazer honagatik. Hortxe beraz, Iban Garrorekin izan dugun elkarrizketa, Goiuri Ezeizak izan duen solasaldia, goizeko 10:41 minutu dira, eta guk hemendik Landakoko erakusmai inguruetara, jada, esango dugu, ateak ireki dituen azken egun honetan, Landako ere jendez betetzen ari zaigu, Goiuri, gero eta baitxura politagoa du, nik egiari zor, gaur badakigu, Euskal Herrian jaieguna eta badela, baina ez nuen alako jendetzarik espero, jende desente dabil, eta pasilloetara eta erakusmai inguruetara bidali duguna, Inigo Asensio da, Imanol González Gurrutxagarekin batera, eta beraiekin bat egin behar dugu. Inigo, aurrera, konta iguzu non zabiltzan? Barkatu Inigo, ez dizugu entzuten, zure audio atzaigu iristen, ea tartetxo batean hori konpondu dezakegun, bien bitartean Goiuri esaten ari ginena, Landako
ari da jendez betetzen eta gaur ere, azken egun honetan ere jendea majo dabil, lehen biziko minutu hauetan. Bai, eta Iban Garroga aipatu du, berak aurreko urteetan eta musikarien aurpegietan ikusten zuela parranda egin izanaren zantzua, baino nik idazleetan ikusten dut orain baita ere. Idazle batzuk ikusten ditut aurpegi horrela, lo aurpegiarekin, gure aurpegiarekin esango dugu. Nik uste dut hemen jende asko dagoela atzo parranda egindakoa. Baina bai, Durango azoka ari da betetzen, jende asko dago, azken eguna da. Pixka bat nostalgiatik bizitzen dugun eguna. Asko nekatzen gara hemen, azokan lan asko dago, guk zuekin hemen 2 ordu hauek emateko, privilegio bada hori zalantzari gabe, idazleekin eta musikariekin hitz egiteko aukera izatea, baina, espero dut ikusten duzuela edo apreziatzeko gai izango zaretela, diskoak entzun egiten ditugula, liburuak irakurri egiten ditugula, ona etortzeko, beraz, horrela pixka bat egun maratonianoak bizitzen ditugula lanean, eta nekatuta gaudela eta hala ere pena ematen digula azken eguna izateak. Zalantzari gabe hau gustoko dugu, zuk esan duzuna, ordu asko dira, lan asko da, lantalde txiki bat ari gara daudena posible izan dadin, baina gogotsu gaude azken egun honetan ere, eta uste dut orain bai Landakoko kaleetara joteko moduan garela, Inigo Asensiorekin bat egitera. Inigo, aurrera nahi duzunean? Bai ezatuko didazue orain bai entzuten nauzuela, ez da? Orain, ikusi eta entzun, primera. Egidena kontatzen hasita atzo parrandan batzuk ibili ginen eta beste batzuk atxeden atzera joan ziren. Baina Imanol González Gurrutxaga gaur txakalaldia jota dabil eta mikrofonoa piztea, hango rezeptorea piztea aztu egin omen zaio eta horixe genuen arazo. Konpondu dugu, den esaten hasita. Eta ari nintzaizuen kontatzen, egunotan enbora asko igarotzen dugula elkarrekin, eta badirela osnartu. Galdu egin dugu, Inigoren seinalea, ea laster... Eta orain ez da, Imanol González Gurrutxagaren errua izan ziur naiz. Inigo, irudia berreskuratu dugu, bai, orain... Ez da egiten zuten nauzuen. Bai, entzuten zaitugu, bai. Bai, esaten nuen, jada ez dakidala zein hausnarketa eta konbertsazio izaten ditugun mikroaren aurrean eta zein mikrotik kanpo. Baina egun hauetan gure artean izan dugun hizketa gai bat izan da, 13. estan honetan topatu genuena, Oñatiko musika taldeak eta berriz ere galdu egin dugu, Inigo Asensiorekin genuen hartu eman hori saiatuko gara, datozen minutuetan hartu eman hori berreskuratzen, seinale hori modu txukun batean berreskuratu dezakegun. Goizeko 11:45 minutu dira, esan dugu, azken eguna duela, 4. eta azken eguna Durangoko azokak, oraindik ere arratsaldeko 6:00 bitartean, hori ere gogorarazi behar zaielako, entzulei, arratsaldeko 6:00 itxiko ditugu gaurkoan ateak Durangoko azokak, azken urte hauetan, apur bat laburragoa egiten da, geroko Juri Sarreran aipatu den bezala, hemen lan asko izaten delako, hau guztia jasotzen, beraz, gogoratu, gaur arratsaldeko 6:00 arte izango dituela zabalik ateak azokak. Inigo, berriz ere uste dut seinalea berreskuratu dugula, nahi duzunean? Saiakera egingo dugu berriz ere, esaten nuen bezala, Oñatiko musika taldeen estanean gaude. Hemen 4 talde elkartu dira, 3 handiak, Malko, atzo ikusi genituen malkotarrak, egon ginen tarte batean eurekin, Letagin eta Zentzu Okerra, hauesek hemen topa ditzakegunak, eta 4 talde hauetako 2 ordezkari, Arzu eta Unai gurekin ditugu. Bueno, bikote, egun honetan ongi etorri bigarren kafera, lehenik eta behin. Egun hon, bai. Bueno, aipatu dute, egunotan guk hausnarketa hau egin dugula, ze ideia ona, Oñatiko musika taldeak. Bigarren kafean izan dira, gutxienik 4 edo 5 Oñatiar talde gure elkarrizketa akustikoetan, eta inoiz egin dugu guk ere hausnarketa hau. Oñati oso osasun honean dagoela musikari dagokionez, baina osasun hori gero Durangora ekarri egin behar dela, eta zuek erabaki duzue herritarrak elkartu eta 4 proiektu sendo eta ederra hauek hemen egotea. Bai, atzenean pentsadu Oñatiko taldiak etortia banaka etorri beharrian, laun artean etortia, atzenean pentsaien du ideia ona ala, ez da maten danak elkarbanaketia gure lanak, eta estilo nahiko desberdina dia batzuk, baina, bueno, atzenean ikusteot politia ala danak etortia, eta aukeria dauen jentia bezauketako, eta... Bai, aurten lehenengo aldizia jarri duena Oñatiko talde moduan, eta, bueno, aurriko urteetan be hon izan gara azoka, baina igual beste estan batzutan, adibidez musika zuzenean egibutzen da aukeria, eurak pintzeko diskuak eta bar, baina, bueno, konturatu ginen talde pintzatxo gainera Oñatin, eta aurten lehenengo urtean 4 talde
etorri gara, baina datorren urtera begira, bueno, espero dugu jente gaitxo gola puntetia, eta uste dugu potentziala badagoela, eta aber horren gortutan horrekin jarraketako aukeri dakon. Horixe galdetu behar nizuen, oraintxe oinatira begira bururatzen zaizkigu beste hainbat izen, dozena bat talde izango dira, ia, ez, oraintxe zuzenean jotzen, diskoak egiten, osasun egoera majo batean, eta beraz espazioa badago, nolabait egitasmo honek oraindik hazi eta espazio gehiago hartzeko, ez? Bai, nik uste dut ondiok aukeri dagoela hau gehiago jazteko, izan be, oin bi urte uste dut, hasi ginen kontatzen zenbat disko kaleratu ziren oinatiko taldiakin, eta uste dut 10 edo kontak dituela urte baten, orduan, bai, nik uste dut honi jarraipena emoteko aukeria badagoela, eta asmo hori da, datorren urtean behi pintzia, eta gehiago falten den egitasmo hau. Guk eginako hausnarketa hau ideia ona dela, publikoak, konsumitzaileak ere helarazi dizuete, ari zareten nolabait sentitzen jende hurbiltzen dela erostera, baina baita ere esatera izue. Ze ideia ona hau? Bai, jentiai egisa esan atentzinoa dekete txaue, izena, oinatiko talia, jenta ez otorten da galdeketara jo, hau, eta baina bai da egisa, talde asko dauz, disko asko dauz saltzeko, eta jente asko, igual, pasaien dala de refilon, zatik, igual, dian izenak ez da bezauketan, baina, bueno, poliki aukeria dauen dauz. Nik uste dut danetik ondala, bai, jenteak esan duzko idea politia izan dela, eta beste batzuk barre betxen duzko ez, etik oinatikoak familia badako bola petxo bat berazitxoak esateko, eta nik uste dut baten baino gehiago barre batzu behin dagoela horrekin, bai. Bueno, guk txantxikoak maite ditugu eta behondeiela ideia honekin, oinatiko musika talei, bikote mila esker aurrera jarraituko dugu guk. Hemendik baditugulako lagun gehiago eta gehiago, hementxe Enbata Lorade, Izena, hemen aiari gara ikusten Karma taldeko Antxon Arazpen ere. Egunotan pasa gara, baino Antxon hemen ez da ibili, taldekideak bidali ditu lanera. Bai, egunon, untsa. Egunon, ondaltzara? Bai, ongi, akitua pixka bat. Baina atzo iritsiko zinen ba? Ze? Atzo iritsi zinen Durangora? Bai, atzo eguerditan. Bai, eta dagoeneko nekatuta zaudeak. Bai, atzoko parrandaren gatik. Ezin izan dut goizago etorri, baina pozik. Aizu, esango nuke Karmarentzat lehenengo Durangoko azoka dela, urtengoa, bigarrena dagoeneko. Ados, bigarren Durangoko azoka. Estando osoa ekarri duzue, dirudienez lan honekin, gurean bigarren kafean entzuleak gogoratuko du, elkarrizketa akustikoan nola aurkeztu genuen lan hau, bueno, nolako izaten ari da harrera, nolakoak izan dira egun hauek? Kristoina, bai, guretako biziki importantea da hemen izaitea, iparraldeko taldea gira, gainera, beraz, bai, ekartzen dauku bisibilitate bat, eta publizitate pixka bat egiteko gauza biziki ona da guretzat. Estanda, ejan duzun bezala, estanda lodia edo orokoja hartu dugu aurten. Beraz, biziki pozik, baitu diskak, biniloak, merpat, eta bai, oso biziki untsa pasten da, bai. Aizut, duela hilabete batzuk elkar topo egin genuen iparralden azoka batean, Ziburuko liburu eta diskoaren azokan, han zoritxarrez egualdeko taldeak izaten gara ez ezaguntziago eta leku eta plaza onak dira elkar ezagutzeko. Zuentzat, justu kontrakoa gertatzen da Durangon. Iparraldeko taldeentzat oraindik ere badagoela hemen ezagutzera eman behar hori, baina azken urteetan maskaktarrak ere hemen ikusi ditugu, hainbat eta hainbat talde, atzo Maiderrekin ere izan ginen. Nolabait ari da ez, muga ditxosozko hori pixka bat lausotzen eta kulturak ematen digu aukera hori ez, konsumitzailearekin, kulturzalearekin konektatzeko. Bai, biztan dena, eta baditugu laguntzak ere, adibidez Eskol Kultur erakundearekin. Gerozta gehiago garatzen dute zubi hori, azken finean. Bai, nire ustez, hobetzen da pixkanaka urratxez. Badalan oino hainiz, bai, untsa. Animo ajearekin, animo bestondoarekin, eta gozatu eta saldu hortara. Bai, espero. Eskerrik asko Antxon Arazpinekin izan gara Karma taldeko kidearekin. Bueno, espazioa badaukagu eta poliki ere egingo dugu aurrera. Esaterako atzoko gauaren protagonista izan ziren batzuk ikusten ari naizelako. Esan dugu, atzo parrandan aritu ginenak ezkinela bakarrik aritu. Hainbat euskal sortzailerekin, kulturgintzako jendearekin egon ginela, eta tartean, Janus Lezerreko kideak izan genituen, txiki ikusten ari gara, baita Jokin Pinatxo, Andoni ez dugu ikusten, garazi ez nahola, baina galdetu ere egin barko diogu. Inigo, Andoni Gatzo esan zuen lehendabiziko 3 egunetan berak zabaldu zuela estana, eta gaur ez zitzaiola tokatzen estana zabaltzea. Izu, hori ere gauza ederra da ez, ala esan balin bazuen Andonik, errespetatu egin beharko da, gaur ez zitzaiola egokitu, berari estanda irikitzea. Aurpegikera
neketsua esango dugu. Nolabait atzo aritu izanaren aurpegia ageri zaiola Jokin Pinatxori eta askoz hobeto disimulatzen duela txikik. Barkaidazu, segundu bat, hemen sartuko gara, ara, burutik tarrak ere hemen dira. Bueno, den azkar hasiko kontatzen. Nik nahi nuke jakin Kapon non dagoen, goizeko 7etan oraindik argazkiak bidaltzen ari zen. Baina, txiki, ondo eman diozu bueltatzokoari? Ez dakio banik, aurpegia ona izango dugu, baina barrutik gaude, ustelduta, baina usteldu honik uste, baina. Baina hemen zaudete, ze bengotarrak ere atzo parrandan ikusi genituen, baina gaur estanean batzuk faltan botatzen ditugu. Jokin Pinatxo, zuk ere buelta eman diozu alde moduan edo? Egunon, aspaldi ja buelta emana, aspaldi. Atzo batzuk ez ziguten utzi etxera juten eta bakizu gertatzen. Zizaten den gau, batzutan batzuk ez diete beste batzuei uzten, eta gerora gauzak buelta ematen dute, eta norberak etxera joan nahi dunean badago beste norbait horre freno lanak egiten. Zutaz hain nintzen, Eta ni zutaz. Bueno, egia esateko, ni burutik tarrez ari nintzen, ze hemen dauzkagu, eta euren errua da, bereziki Kapon eta Peiotxurena, gaur ez dago hemen ekoizpen prozesurik, gaur ez dago ipuinak lan honen bigarren buelta horren lanketarik, ze uste dut, eurek ajean abarmena dutela. Bai, guk badugu, baino haiek are gehiago. Guk logurea daukegu, beraien erruz batez, osake, terrible. Txe, hartzen ari zaren hori da, matea? Matea. Ezkoa baita ere, bestela oseko egun nintzake hemen esegita, terrible. Bueno, animo azken txamparekin, mugan entermoaren hemen daukazu, Eren egun, mugan, mirua hemendikan, ja, kolekzionando. Tira, animo, esan dakoa, eutxi horri eta gozatu azken txampa honetan. Bai, mila esker berdin. Eta Julen Goiuri, zuen baimenarekin nik jarraitu egingo dut aurrera, Segi, gure ondo ari zara. konexioak heltzen duen bitartean behintzat. Bai, ondo entzuten zaizu, planoan ere irudia ere garbia da, beraz, zuk segi, guk arazoren baldin badago, abisatuko dizu. Oso ondo, hementxe aurpegiz aurrera jarriko gara, nolabait publikoa ikusteko, bestela bizkarrez hemen txokatu gabiltza, eta ez da gauza erosoa. Eta lehen aipatu dugu, saiatuko ginela gaur Janire Arantzaberekin bat egiten, gaur kontzertua izango dugulako, Julen Goikoetxeak, Ander Zubilagak, nik neuk, baina guztiak, pertsona honen atzean kokatuta, berak egin beharko du Front Woman lana noski, esan ezineko Janire Arantzabe, egunon? Egunon, zemuzat, Ze ondo egin zenuen atzo, gaueko 12etan lotara joaten? Bai, eta gara nekatuta, baina ja bisatzen du uste, azkeneko eguna izateak, baina, uste, despedida politia dela baita hemendikan agurtzea hautsenean kontzertu bat emanez eta disko berria aurkeztuz, así que gogotxu. Iurta diezazuket, gaur zurekin den taldearen erdia, etzela ingoiz joan. Ez da. Baina, boloa berdin oso ondo ingo dugu. Batzuk beste baino beranduago, Bereziki. Julenek dio, batzuk besteak baino beranduago. Dena kontatu beharrik ere etzegoen. Aizu Janire, konta iguzu, nolakoa izaten ari da azoka, 3. lana hormetan idazten, vinilo, kamiseta, disko, eta esango nuke jendearen harrera oso ona. Oso gustora, oso politia harrera, ez dakitzen bateraino neurtzen dian hemen, neurtu behar genituzken zenbakiak eta salmantek eta gauza, baina uste horrez gain ere bai, gerturatu duan jendeak oso hitz politiak eukiditula lan berriarekiko, hemendik kanpo ere jasotzen ari gean, babes eta feedback hori, eta esan oso pozik, eta erako gotxu bira berri hau ematen nahi zaigun guzti horrekin. Aizu, aipatu du nik gaur sarreran Janire atzo plazerra sorte izan genuela, arratsaleko ordubietan izan zen geldialdi horretan eta Palestinaren aldeko ekitaldi horretan jotzeko azala arrotuta, egokitu zitzaigula jo eta kantatzea, eta uste dut bereziki zuri lehenengo hitz horietan nabari zitzaizula, oso borborka genuen emozio bat. Bai, uste dut kantak azkula dimensio berezi bat, zoritxarrez gertatzen ari dan hori dela eta ere bai ez, baina atzo pixkat aipatu, hori gertatzen ari dan bitarten uste dut gutxieneko hori egitea dagokigula eta azokak gelditzea eta mikrofonoak hartzea Palestinar herria sufritzen ari dan guzti horrengatik. Eta bai, egia esan oso momentu unkigarria izan zen, atera nintzen hori ez dakit bai oso unkituta eta egia esan kostazitzaiten kantuan astea emozio guzti horrengatik bai. Gaur bestelako kontzertua, banda formatuan, hormetan idazten aurkezten, iaia disko osoa jotzeko aukera emango duen emanaldian, arratsaleko 5-10 gutxiagotan, entzuleari nolabait gonbita luzatuko diogu, ze topatuko du esan ezinen kontzertuan.
Uste dut, orain arte jarraitu gaituenak izango dela pixkat segide bat. Uste dut badagoela evoluzio bat disko esan ezinen. Uste dut badala bideak naturalki eraman gaitun lekuetara jo degula beti. Eta sentitzen dut disko hau badala oraintxe momentuan bizitzen ari gian horrekiko konexio zuzen bat. Eta uste dut badala egiten ditugula oso kontzertu zintzuak besterik gabe. Dakigun eta gehan hortatik. Eta uste dut, azken eguna izteko ere bai guretzako eta bai publikoarentzako musika beti dela bidelagun ona, eta hormetan idatzi ditugun horiek jendearekin partekatzea beti da politia, beraz hemendik gonbidapena luzatzen diegu, eta gero ahotsenean elkar ikusten dugu. Gonbidapen bikoitza, arratsaldeko 5-10 gutxiagotan ahotsenean esan ezin ikusteko aukera, 29. molatu produkzioak enestanean, azken lan hori, hormetan idazten eskuratzeko aukera ere izango delako. Janire Arantzabe, eskerrik asko eta gero ikusiko dugu elkar, ala beharrez? Bai, gero arte. Ezkar urrutira joango ala ere, gaur esan ezinen kontzertua izango da, arratsaldeko 5-10 gutxiagotan bai, baina atzo kontzertua izan zuena, ilargi bera izan genuen, eta hemen izan ginenean soinu frogan zenez, gaur galdetu behar diogu. Ea nolakoa izan zen, Durangon jotzea, nolakoa izaten ari da Durangoko esperientzia hau, gaur dagoeneko azken txampan gauden honetan ilargi, egunon? Atzo jotzea oso polita izan zen lehenengo aldia jo genula diskoa osorik jende aurrean, eta egia esan, oso berezia izan zen. Asko konektatu nuen kantekin, eta oso polita izan zen. Eta hemen Durango, polita izaten ari da, elkarbanatzea, kantak, esperientzia, eta gaur, de hecho, pertsonateko pari bat egin di. Ara, kontai guzu eta erakutsi guzu, alba da behintzat? Bai, atzo hori etorri zen pertsona bat, eta gustatzen omen zaio asko nire musika, eta gaur etorri da, eta paritu dit makillatzeko, nola esaten da? Set bat edo makillaje material bat, ez da? Egia esan, gaur goizean ondo etorriko zitzaigukeen batzui, orain ja berandu izango da disimuluan hasteko. Bai, pixkatan diojeraz da. Baina bai, egia esan, pozik nago eta egun oso politak izan dira. Iargi, gozatu azken txampa honetan eta eskerrik asko. Zuri. Goiuri, Julen, entzuleok, tarte batean arna sartuko dugu, birkokatu egingo gara, gerora katakrak aletxearen estandera hurbiltzeko intentzioa daukagu. Nobedade ugari, liburu ezin interesgarriagoak, Silvia Federicik ad hoc, zehazki eta espresuki egindako hitzaurreak, itzulpen zoragarriak, liburu mardulak, sakonak, eta gaur laburpentxo bat egingo digute, naiz eta gero, banan ere uste dut datozen aste hilabeteetan, eurak aztertzeko aukera izango dugula. Minutu batzutan ondo baderitzozue, musika hemen bere gunean utzi eta literatura ingurura horbilduko gara. Ederki Inigo, hartu arnasak, urrengo gonbidatu ere da prest daukagu hemen, beraz, urrengo elkarrizketa honen ostean, berriz ere, bat egingo dugu zuekin. Gero arte? Sondo, gero arte. Esan dako, gugurrengo gonbidatu une batetik bestera aurkeztuko dugu, goizeko 11 puntu-puntuan dira, aurrera egingo dugu, Durangoko azokatik egiten ari garen azken 2. kafe honetan. Naiz irratian, 2. kafea. Belardietan galduta, pentsamenduak arrotzen hasten dira, oinotzak bidean, inora ez gara matzanaren beldu. Garai hobeago batzuk eskatzeko aldarrikapen bat bezala aurkeztu dezakego agian datozen minutuetan landuko dugun diskoa. Berreraikitze Aroa izeneko lana argitaratu zuen urte hasieran heitxik eta jada ibilbide bat eginda iritsi da Durangoko azokara disko hori. Musikaren beste hainbat alorretan ibili ostean, bakarkako ibilbideari ekin dio disko honekin Eider Etxeandiak eta diskoaz eta azokako egunek eman duten hitz egiteko gonbidatu dugu gurera. Eider, egun honetan ongi etorri. Egun, mila esker. Zer moduz gara? Oso ondo. Bai. Oso posik. Indartxo oraindik azken egunean? Bai. Ondine poste, egun gehiago izango bazien be, hemen egongo nintzen. Bueno, poza ematen du, ez? Guztiak ari dira esaten, Goiuri, nekatuta, luze xamarrari zaite egiten, eta poza ematen du oraindik ere jende energiarekin badagoela. Hombre, lehenengo urti izen da holan espanaben, ez dakit urrengotan zelan egongo nazen, baina lehenengoa izen da oso Eider. Bueno, lehenengo urtea da, baina guk lehengo urteko azokan izan genuen zure proiektuaren berri, aritu zinetelako horrelako marketing estrategia bat egiten, marketing estrategia oso ona, seguri Palentino tabernan iritsi zitzaigun informazio hori, beraz, orain diskoarekin lehena, baino jada urtebeteko
ez dakit, itxaron zerrendarekin. Bai, pasan urtien, urtero etorten gara, asko guztetan jako du Durangoko azokara etortie, bai diskak erosten, mertxana erosten, liburuek erosten, baina bai jentie gazarre manatzen, nik beti esaten dut kriston suerti edekon nire aiztiaz jente asko ezagutzen dugu, eta orduen pasan urtien aprobetxe gendun bai harreman horrek sortu alizeteko eta flyer txiki bat atara gendun, eta Durengo guztitik jarri gendu zen flyer horrek, gentien bizkarrien, pegeta, leku guztizetan superrando pase gendun, eta aprobetxe gendun bai promo apurtxu bat eikieko etorrenari begira. Hori da Durango. Horretara gatoz, gure lanak ezagutaraztea eta sareak sortzea. Baina polita hori da ez, normalean etortzen zara jada zerbaitekin, eta bestea da, etortzea zerbait iragartzera. Bai, hori momentuen enaben euki askorik jentieri aurkezteko, baina bai bidea zinintzela iken pasan urteko azaroan, eta hortik abiatute, nahi naben jentiek ikustie zeus erreuela, zeus erreiken nebilela, eta horrek emongo bala gero bere fruitu ez dakindoz, baina emongo bala, eta moban martxoan. Goiuri, galderak egin beharko dizkiozu, gure galdera, derrigorrezko galderak. Hori da, ari garagu Durangoko azoka honetan gonbidatu guztiei bi galdera egiten. Lehenengoa da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena? Esango notzun, etorri nintzela behin, lehenengo aldize izen zala kuadrillakoakaz, familian etorri biherrien kuadrillakoakaz, baina ondino gaztiek ginen, trenien etorri ginen, eta gero usteot gure bile etorri ziela gurasoak etorri nintzen, eskutan, 3 hiletan zier ahorren ebanagaz, hori gaztetako intentzinoagaz, baina ja kontetan, zer erosineik eserrez horreiken nire kalkuluak esianen garaia zaniz, esianen super fana nintzen, esianeri erosi aldotzetaz bi geuse, baina gero gordeta itzi aldot ez daki zer erosteko, eta nire aiztieri zeuser erosteko gabonetarako, ze justo data honek superronak die hori zeuser erosi alizeteko gabonetarako, lagun izkutuetarako eta olako gauzetarako. Eta bigarren galdera da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan? Esango notzun ezetz, juergak itzelak. Eta juergarik eta potentienak igual nire aiztiaz batu garenien, hori artista desberdinekaz, nik ez nabezanak ezagutzen, igual ezetu eta gaba berdinien eurikaz juerga botatien. Baina ez, liga hau, beste gauza batzutara egonaz. Apuntatuko dugu, gero estadistika egingo dugu gaur saioa bukatzen dugunean. Askok esan digute ezetz, Arkaitzkanok esan zigun urtero ligatzen duela. Joder. Beraz, nik uste dut bataz besteko polita aterako zaigula. Eta gainera, kurioso izan da ezetz esateko moduak eta moduak egon direlako. Batzuk zuk esan duzuna, uste dut ezetz, edo ez nuke esango beste batzu berriz, ligatu Durango nola, baina ez esaten ari zela, bai. Ezetzkoak esateko moduak ere, ezberdinak izan dira, baina tira, egingo dugu gure estadistika, jaso ditugun erantzunen inguruan. Eider esan dugu, etzato zela labetik atera berri den disko batekin, lehendabiziko hilabete hauek nolakoak ari dira izaten diskoarenak? Oso politak, karrera bikaina lehenengo urtea izateko, nik enaben espero jentea benetan ondino jentiek erosti esarrerak ezagutzen ez duen proiektu bat ikusten joeteko, niretzako hori ikaragarri da gauzen mendien gauzela, baina ondino jentiek sarrerak erosten deuz, jentie interesetan da euskal kulturan gaitik, jentiek ezagutzen deuz edo ezagutaraztera eramaten deuz proiektu barriek, eta hori superpolitia izeten dabil, bezpila bat nabil jasoten alde horretatik, eta oso eskertuten hau benetan, egunero eskertzetzet bizizeri aukera hau emon izena. Ostiralean, ahotsenean aritzeko aukera ere izan zenuten, garbi dagoena da, zerbait potentearekin zatozela, esan egot ikuskizun potente badagoela, zuzenekoa ondo landuta dago. Hasierako proposamen hau izen da apurtzu bet ikutzen gauzak, zer nahi dut, zer ez dut nahi, zer guzteren jate, eta horren arire joan gara ikusten zek funtzionetan daben, zek nahi dugunein eta zer ez dugun gurein, eta horren arabera sortuko gu bai urrengo urtetik aurrerako ikuskizune, eta ja usteet konsolidaute joango dala, oin arte landu izen dugun dana kontuen eukine. Zuzeko esan duzu, zuzeneko bat ez ikuskizun bada? Bai.
Bai. Hombre, nik askotan esaten dut nienaz musikari zen, ni artistienaz, niri show pila bat gustetin jate, eta abestiaz aratago dauen danari bebai mile buelta emoten dotzedaz, eta asko gustetin jatori lantziez, eske hori da. Osa, mobidutie, hau ikustie, bestia ikustie, honen nireia bat hartzie, eta gero musikan egie da, gero abestizek, niriek egiten dotezela, eta erreferentiek eukikotez, baina gero showe da, hartu hau momentik, honen argitzek guzti jatez, honen tal, eta hor sortzi ezuk, eta hori da politena. Ikustea zaratago dena den, hitzetan ere egin behar da azpimarra, eta diskoaren izenburutik bertatik hasita. Izenburua ere potentea da, berera ikitze, aroga. Ja asko esan nahi du, izenak berak. Bai, nik sortu izen dotezen abesti guztize kortik bideratute dauz, norberan esperientziatik kasu honetan nire esperientzia propiotik abiatute bizitzan zier biziten dugu zen geusetan agertzen jakuzen oztopoak zelan gainditzen dugu zen, eta oztopo bakoitzari bere kanta egin jotzet, eta prozesu guzti honek beba eiken deu nik eraikitzien nire izakerie beste puntu batetik. Disko terapeutiko bada? Niretzako asko izen da. Asko, konpartitzie minen inguruen egiten dut berba, konpartitzie nire mine publikoaga, zen jau nire mine txikitsua hoa izatie, eta sendatzen joatie min hori. Eta esaten ari zara, zure ikuskizun horretarako, esaten duzula, hemengo argian nahi ditut, edo hemengo pieza hartuko dut, eta bestea musikalki ere, badago, nasketa handia dago, tradizioa dago, modernitatea dago, soinu elektronikoa daude, deneti dago. Bai, esango naben, erreferente asko dekotezala buruen, bai, egin izendoten dizkan, zein hemendik aurrera engotenan, osea, nik zeuser barri zen zuten boten, eta horko baju eguzteten baiaten, baju hori apunte hoen gondorena dan, eta estudioran hoienien esango tziet nire produktori, baju hau pila bat guzteiate. Eta horregaitik uste dut bebai, askotan esaten dugun arren elektrotriki pop moduko estiloan murgiltzen garela, geusek hartzen dutezela edozein lekutik, osea, igual rokana bilentzuten eta rokeko gitarra riff bat pila bat guzteten jate, eta hori nahi dut hartu urrengo kanta baterako, eta hori oso politxe da. Eta tradizioan sartuta, tradizioan oso ozeano sakona da hori, esan nahi dute, instrumentu aldetik, soinu aldetik, akaso gaur egun elektronikoki lortu daitezken soinu batzuk erraz lortu daitezke, baina tradizioaren munduan, ez dakit, elementu perkusiboak adibidez, oso eremu zabala da, akaso instrumentu hori lortzea zailagoa izango da, gustatzen zaizu arrakatzen ibiltzea? Asko gustetin jat, betu, onditz nire bandako trikitilarizek pila bat pandero dekoz, urtero joaten da panderoen asoka batera eta erosten deuz pandero desbardinek orduen pila bat dekoz, eta behin joan ginen estudiora pandero danakaz, abesti bat grabetako, eta ibili soinuek topetan, eta zein guzteten jaku, eta ez den ostxirria mutxu, eta hau hobeto, porque estamos apagadito, eta hori da, osea, experimentazio puntu hori da, kriston politxe. Polita baina aldi beran uner batean eider esan marko da, onaino, bestela ez dugu diskorik amaituko. Bai, hori egize da. Lortzen duzu hori, bai. Bai, egize da, lehengo diska honetan, emondotzetela nire burueri bebai beharne ban denpora, ez bakarrik burueri, baizik eta prozesueri, ez duteuki inolako presarik. Izen da, eiken joan, abesti bat, beste bi, hirugarren agrabeko gu, ez dakizer, osea, apurke eta prisa barik, ez dut hartuko preseniorik nire burueri musikan behintzat, uste dut nire bizitzako beste eremu askotan sartzen dutzetela presenioa nire burueri, baina honetan ez gure, osea, hau da egin nahi dotena eta egin nahi dotena bihotzetik eta benetakotasun batetik. Eta honetan ez dut uste preseniorik, edo behintzat saiatu ingonaz preseniorik esartzen nire burueri. Denporien mongotzat, prozesuek bideuen denpora hori, eta prozesu horretan joango naz gozatzen eta ikasten eta aprobetxetan minutu bakotza. Prozesu horretan ere, hasieratik azpimarra egin duzu zuretzat, ingurua, jende asko ezagutu duzula musikaren inguruan, aizparen bitartez, eta diskoan ere hori islatzen da, kolaborazioaren bat edo beste ere badagoelako, Inez Osinagaren akaso? Inez eta Lidegaz egonaz lanien, niretzako kristona referentiek izen die beti, nire aiztari esker ezagutu izen dotez pertsonan, oin Lidegaz superrondo eroaten naz, kristone referentie da, eta Inez bebai, eta
eta euren gainik ez dut bakarrik ikasi musikalki, ikasi dut zelan egiten dan lan estudio baten, ze eurek estudioa dekieia supererreta, osea, pila baten egon die estudioan, eta ni barri zen horretan, eta ikustie zelako harintasune dekien, bueno, baina hartzen dotrikie, probetan dugu hau, entzuten dugu, ez jate guzti guengo dugu hau, harintasune dekie, osea, supererrez murgiltzen die espazio horretan. Ni ondino noia sartu binazai, probetan dut, mikroan, ni astiretsu hau noie, baina ikusti, osea, izen da gozada bat, ikusti eurek zelan eiken daben lan estudio baten barruen, izen da gozada bat entzuti eurek zelako osnarketak eiken dabezen, kulturak dekon industria honen inguruen, eta asko ikesi dut, Eider Etxeandiak beti zuen buruan, egunen batean bakarkako proiektu bat egingo zuela? Beti izan du nahia eta gogoa. Ez duteuki oso argi bilurre gaitik, bertigoa gaitik, eta ikusten dan presiñoa gaitik. Ze azkenean artista guztiek bere gain hartzen daben presiño hori, nik ez dut nahi. Eta badakit, igual, Julen Alonso berbetan egon nintzen atzo, badakit igual errobeda horretan sartu nahiean presiño hori sartzen dotzazula zure burueri nahi eta nahi edo nahi ez. Eta hori ez dut nahi, nik disfrute nahi dut, baina badakit igual nonora heldu nahi badoten eta errobeda horretan sartu nahi badoten, igual presiño hori apurke bai joango nazela sartzen nire burueri orduen. Bertigo asko motostan mundu honek, osea, nik argi eukina ben, baina bakarka joatie, bakarka esponi dutie gentien aurrien, bete behar izeti estenatoki ezuk bakarrik, que a mi me encanta, osea, niri jartze dozezu estenatoki bat, eta saiatuko naz betetan, osea, oso aske sentitzen az estenatoki baten gainean, baina egize da bertigoa emoten da bela. Musikaren munduan, lehenago ere bazen biltzan akaso, bideo horretan pilatutako esperientzien arabera azkenean erabaki duzu, orain daunea? Bai, nik uste dut indala 6 urte nintzela kapasa izango estenatoki ganien mobiduteko zen moduen, askatasun horregaz hitzaiteko gentieri, publikoagaz hartu eman hori eukiteko ainerrez, oinarte bizi zendotezen esperientziak musika munduen emondoten esperientzize eta emondostiek gaur egun dekoten segurtasune estenatoki baten ganien. Eta bukatu horretik galdera bat eginen izuz, diskoan, esan dugu, elektronika dagoela, tradizio bat dagoela, eta alako batean etortzen da haize fresko modura, edo zein herritako erromeria batean bagende bezalako abesti bat. Horren azalpen bat behar dugu, Eider? Egiz esan, ez teko azalpen askorik. Nik abesti bat nahi notzien eskaini nire kuadriekoari, eskerkantu bat nahi nabenein, eta argi ukinaben eskerkantu hori izen baten trukedan abesti baten modukoa. Eta hori biernaben, eta asko egon ginen pentsetan, eske entzutezu diska, entzutezu abesti hori, eta abesti hori diskatik dau totalmente, osea, ez teko zer ikusirik pintza bategaz hartu zenke, eta atara hortik. Baina sartu bierna ben, holan urten zan, abestize hola nahi nabenin, nire kuadriakoari hola nahi notzien konteu, bajoe trikita pandero bategaz, eta listo, eta holan urten da, eta holan urten bizan. Eta hori bebai prozesuen parte izen da, holan urten da, hori onartu dut, hori sartu bierna belako. Gehiz hau pentseko banaben, 20 buelta emongo banotza zen, enaben sartuko, baina esan dutzuetan moduen, prozesu egosatu dut, prozesu etorri dan moduen hartu dut, eta hori holan urten da, eta holan geratu da. Ederki, esaten ari zara, eta iradokitzen ari zaren angadengatik ikusten dugu, eitsi bide luzerako dagoela. Aurrera begira ere, ari zara etorkizunari begira ere hitz egiten, baduzu asmoa? Bai, itzelesko gogoak dekotezia faltan dekote estudio batera sartzie, barriro nahi dut sartu, prozesu hori nahi dut bizi barriro eta beste puntu batetik, beste esperientzia batetik, ze azkenien kontzertu bat emoten duten bakotzien zeuser barri ze ikesten dut eta aldaketaren bate pasetan da nire barruen edo musika barria entzuten dutenien, orduen aldaketa horrek bai sartzeko garaia dela uste dut, gogo asko dekotez, uste dut oin argi zaudekotela zer nahi dotenein, nondik ze estilotatik nahi doten mobidu eta orduen horregaz ingogu aurrera ia datorren urterako beste zeuzertzu ataraten dagun. Bueno, iazkoaren ostean berrerekitzea etorri da, aurten jada ari gara iragartzen ez dugu esango, baina zertzela da batzu botatzen, urrengo urtean zerbait etorriko dela. Bai, seguru. Eider Etxeandia, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, gozatu, geratzen den azken egun honetaz, eta bagabikako estanean.
egongo zara. Bertan egun egongo osoan zara, ziar. egun osoan. Bai. Entzule badakizue, Garratxaldeko 6 bitartean, Eider Etxandia, Bagabidako estanean. Eskerrik asko! Zeueri. Barealdi, ekaitz bortitzen eta merme puntua eromenean eskuleial bat momentu zailetan hainbeste eskertzeko dirurik be ez dau hainbeste eskertzeko edo zer emoteko prest nau babesune direnei abesti hau eskaini babesune direnei Goizeko 11 eta 17 minutu dira, laster saiatuko gara, berriz ere Inigo Asensiorekin bat egiten, landakon zehar dabiltza, Imanol González Gurrutxaga eta biak. Goiuri, ze tankera ematen diozu landakori azken egun honetan? Ba, nik espero nuena, baino jende gehiago dagoela. Esan nuen, zaila egiten zitzaidala esatea zein egun den egokiena landakora etortzeko erosketak egiteko, baina espero nuen azkenean ja egun batzuk pasa dira, jende asko etorri da, eta uste nuen gaur etzela inbeste jende ibiliko, baina jendetza dabil hemen, eta jo, ba, pozgarria da egia esan, sortzaientzat, baita guretzat, bau ikusteko, eta hemen, ba, ez dakit, gure interesantzekoak dituzten pertsonak daudela jakiteak eta ikusteak, ba, ilusioa egiten du, eta hemen dabil jendeak gora eta bera, aitortu behar dizut nik badaukadala Durangoko azokarikiko fantasia bat. Zein da? Kontatu baldin baliteke, Bai, noskia da, baina fantasia erotiko esan behar, baina, bueno, ez dakit, erotikoa den, nik ikusten ditudanean, familiak, bikoteak, ba, motxilatxoan aur txikia dutela. Durangoko azokako liburuak miatzen, pentsatzen dut, jo, nik hau egunen batean bizi nahiko nuke. Nere etorkizunean gustatuko litzaidake, nere bikotekidearekin eta aurrarekin Durangoko azokara etortzea, eta hemen horrela goizpasa ederra botatzea. Hori da nik Durangoko azokarekiko daukadan fantasia erotikoa. Tira, ba, ea betetzen den egunen batean. Uste dut Inigo Asensiorekin bat egiteko moduan garela eta katakrakeko estan inguruan dabilela uste dut. Hala da, Inigo? Barkatu Julen, ez dut galdera ondo entzun, baina... Uste dudala katakrakeko estan inguruan zabiltzala, ezta? Lehengoan kontatu genien gure entzulei, Edoie Txarteri kaixo esatera etorri, eta 8 oparirekin
Egiten dituzten irakurketak adibidez hormigoiaren aurka, makroindustrien aurka, hurbiltegien aurka, ez da ze irakurketa duten hor, baina baita nola saiatzen diren hori ekiditen eta ze taktika erabiltzen dituzten, zer atera zaien ondo, zertan egin duten porrot ere bai, beraz da oso liburu osatua horretan guztian pentsatzeko irudimena jartzeko ere bai gure borroka moldei eta borroka ekintzei, ez da? Eta oso eskertuta hartzea eta Joanarekin ere, Ostiako kideak, Ipar Euskal Herriko lurraren defentsan dabilen, lurraren defentsan dabilen sarea, eta bai, Eiderren lana miresgarria da, esan. Aitziber Jimenez da berasturi esan dugu, liburuak emango digula aitzakia planzeko eta protagonista itzultzaile edo pentsatzeko, eskerrik asko jarraitu salmentetan, hori ere egin behar delako Durango, animo, azken kilometro betan. Eskerrik asko ordutxo edo ezagizena falta dire, eta dugu dena. Nik ordua galdu dut, baina esango nuke 11:30 bueltan izan behar dugula, ze oraintxe ateak itxi ditu, Talaia Gogoetaren plazan, Jose Armendiri egingo zaion aitortza ekitaldirako, Jakin Fundazioak antolatutako ikuskizunak, beraz 11:30 izango ditugu, Julengo Juri, berriz ere hitza gure setera itzuliko dugu, gure hurrengo protagonista antxe duzu eta segituan izango naiz nizuekin ere. Oso ondo Inigo, 11:30 puntu-puntuan, Oso ondo irudia eta audio ere azkenerako pixka moztu da, baina ondo joan da, beraz, etorri nahi duzunean poliki-poliki eta hemen txitxerango da dizugu. Orain txarte ba. Naiz irratian, bigarren kafea. Berriz hiltzatuta hemen ardia, baina hori etzen gure zauria, enaiz hau esateko gai, kanpoan deno gure zai. Katerine Letamendi da Maitena Iarramendik idatzi duen liburuaren protagonista. Katerine da, baina izan zitekeen Aurora Gomez, Julia Zabaleta, Josefina Gerendeain, Nemesia Baztan, Matilde Huizi edo Mikaela Zubizarreta. Baina Katerine da, Katerine, zelako Maitenaren amona. Espainiako Gerra Zibilak eragindako suntxipenaren lekuko izan zen emakume tolosarra. Tropa frankisten bonbetatik eta mehatxoetatik ihes egin behar izan zuen eta testuinguru horretan bere egunerokoa izan zuen babesleku. Eta idatzi horietan topatu du Maitenak inspirazioa. Alboan, Inigo Sarasola. Kontakizun hunkigarria eta memoria eriketa sakona. Azokan ilara luzeak dituen artista batek dioen bezala, ez dadila aria eten. Eta gurean ditugu sortzaileak liburuaz, novela grafiko honetaz hitz egiteko eta lehenengo galdera da, zer modu zaudeten bikote? Kaixo, egunon. Primeran, zer moduz sentsazioa hemen Durangoko azokan sortzaile gisa? Kriston ilusioa, lehenengo aldia da, eta bai oso ore bat hemen egotea, batez ere Katerinerentzat, amamarentzat. Ikusten dut hementxe paparrean daramazula bere argazki bat, haze beti presente, ez da? Bihotzetik gertu, beti amona presente. Hori da, beti presente eta gero idazle bezala aurkeztu nahi duzu, baina berez komiki honen idazlea edo autorea amama Katerine Letamendi litzateke, berak idatzi zituen egunerokoan gerra garaian, bere kezkak, beldurrak, sentimenduak, gero suntsitu behar izan zuen, garai hartan arriskutsua zelako horrelako idatziak eukitzea, eta 80 urteren bueltan berriro idatzi zituen. Ordunik egin den moldaketa lana, itzulpena, ze naiz eta oso euskalduna izan, bera gazteleraz idazten zuen. Eta pixkat egokitu, baina benetazko idazlea da autorea Katerine Letamendi litzateke nire amama. Berak ere haze memoria ariketa egin zuen ez, lehenengo 24 urte zituela egunerokoa idazten hasi, gero beldurrarengatik suntsitu, idatzitako guzti hori desagertu, eta gero bizitzan aurrera egin, bizitza bat eraiki eta ja 80 bueltan berriro idaztea, oroitzapen horiek berriro ekartzea izugarria iruditzen zait hori, bigarren bizi bat eman zien idatzi horiei, eta orain hirugarren bizi bat eman diezue zuek.
hasieratik zenekien zuk idatzi hauen berri? Edo nola iristen zaizu hau? Bai. Amamari beti gustatu izan zaio idaztea. Eta idaztea aparte asko hitz egiten zuen, kontatu egiten zuen. Ez gertaera hauek, baizik dena famili gertaerak eta gero gerraren inguruan askotan errepikatzen zuen, zuek ezin dezute ulertu zer den gerra bat bizitzea. Gerra bat bizi egin behar da, nik bizi izan nuen bezala. Eta orduan egin izan dira lan ezberdinak amamaren idatzi hauekin, erreportaien bat, gero arte fusioaren bitartez ere egin genuen beste olako obra bat, 2014-15ean, unibertsitatean ere landu dira. Nik ere hezkuntzarako landu nuen, duela 2 urte, eta orain Inigo Sarasola hasi zen duela urte asko marrazten komikia, eta oso pozik esaten duzu bezala, 3. bizitza bat amamaren idatzientzat, eta gure ondorengoentzat geldituko den zerbait. Aztarna hau edo amamaren presentzia familian ondorengoentzat geldituko da. Mamak esaten zuen bezala, guk ezin dugu jakin gerra bat zer den, baina laguntzen digu novela grafiko honek gerturatzera, pixkat lehenengo pertsonatik jakitera ze sentsazioz eta liburu irakurtzen duzu, eta lehen horrietatik oso kontakizun, osoa da ez, kontatzen dizu, aita bueltatu zela etxera, esan ez armak ikusi zituela kalean, baina berak itzordua zuela iapaindegira, eta iapaindegira joan zela, eta hori ikusten da baita ez, hasieran hau ez dela 100-tik 0-ra edo 0-tik 100-ra doan zerbait ez, bizitzak jarraitzen duela, eta berak jarraitu zuela jatetxean lanean, eta gero doala dena pixka bat eraldatzen, ez? Oso kontakizun ederra da, oso memoria ariketa ederra da, eta ederrak dira marrazkiak baita ere, eta horren inguruan hitz egin nahiko nuke, ze hemen dokumentazio lan sakona egon dela ikusten dut, ze zuk irakurtzen duzu, eta ikusten duzu, ez dakit, Prim kalea, Fermin Kalbeto kalea, edo, gerora ez, leku gehiago baita ere, trenak, Tolosako tren estazioa, eta dena dago, historikoki oso zuzen ez, marraztu behar da, garai hartan nolakoa zen hiriura, nolakoak ziren, trenak, nolakoak ziren jantziak, egin duzu horrela lanketa sakona, historikoki zuzena izateko? Baina, gustorako lana da denez, gustora egin nun. Batez ere, kotxeak eta trenak eta azkinak eta material asko errez aurkitu nuen, baina beste batzu azkenen erdi asmatuta daude eta akatzen bateo saltu da ere, baina isilduko naiz. Oia, ez dugu esango, akatxoiek zeintzuk diren, agian... Asmatu. Irakurle finen batek agian identifikatuko ditu, baina, historiak hortxe jarraitzen du, akatxik gorak edo akatxak bera, hortxe jarraitzen du. Nik jakin nahiko nuke, zuen arteko lanketa nolakoa izan dan. Nori bururatu zitzaion lehenengo novela grafiko bat egin behartzela, nola izan da prozesua? Niri. Nahiko independente juntzen gauza, ni eskonduta dago bere lehengusinarekin. Eta larun batero eta junten ginen bere etxera bazkaltzea, eta bera ere etortzen zen. Eta bazkaldo ondoren egoten zen historia botatzen, eta niretzat gustokoa dira, eta ezagutzen ditun, bera ezagutzen zuen jendea eta hola. Eta beti izaten nion, hau pelikula bat egiteko emateu, Beti esaten nun, presupuestoik ez da, komiki bat inbarko. Eta sinitzen egiten, pixkanaka. Eta egun batean honek azaltzen da etxetik, eta behitu zein den... Aitoren historia ez da gezeta, etera nion dena paperean. Eta txundut eta garatu zen. Eta zer pentsatu zenuen zuk une horretan? Jada Iñok lan bat eginda, marrazki batzuko hor daude, jada sortuta dago material bat, eta zein izan zen zure reakzioa? Asko emozionatu nintzen. Ze gainera ari nintzen Irale ikastaroa egiten, ni irakaslea naiz, eta euskal kultura hezkuntzara eramateko proiektu batekin, eta amamaren memoria lantzen ari nintzen,
Eta hor ikusten un utxune bat zela Aitonaren historia, bi historia paralelo daude komiki honetan, emakume baten historia eta gizon batenak, ez da bizipen ezberdina dira, min mota ezberdina dira eta haien arteko elkarrizketa dago. Eta iruditzen zitzaidan Aitonaren memoriak ez genitula idatzita, falta zela Aitonaren ahotsa. Eta ordunik proiektutxo bat egin nuen Aitonaren ahotsarekin. Lagun bat, lehenengo pertsonan idatzi nuen, ikerketa txiki bat egin, Aitonaren ibilbidea nolako izen zen, bera nortasun aldetik nolakoa zen, eta idatzi nuen, mamaren memoriak bezalako idatzi batzuk egin nituen, baino Aitonak idatzita, lehenengo pertsonen edo. Eta hor bideo produkzio txiki bat egin nuen argazkikin taula. Eta momentu horretan gogoratu nintzen, Montik aipatu zidala, urte batzuk lehenago komikia egiteko asmoa zuela. Eta deitu nion, pentsatuz agian zerbait egin eukiko zuela, baina iritsi nintzenean zeukan, horri totxo bat ateazian, marrazkiak eskuz egina, unkitu nintzen asko, ze gainera niretzat amama izan da oso pertsona importantean ere bizitzako zutabe importanteenetatiko bat, eta hola ikustea, segituan konektatu nuen amamakin, eta esan Jose pozik, gogatzen naiz duela urte asko Montik egin ziola ere, Inigok egin ziola familiko eskudoen kuadro bat. Eta nola hartu zuen amamak, ze pozik, ze unkitua mundu guztiari erakutsi nahian, eta komikia ikusterakoan, sartu zen genealogi ikerketetan eta oso pozizioen bere ikertzaile txartelarekin, bitxu zer eman diat eta familia osoarena, nire familikoa, ez da, jende pilo bateria ateratzen. Eta adibidez, armarriak eta direla, eta nik egon nintzen gaztezen, Sancho el Sabion eta jute nintzen, bilatzen zertifikados de hidalguia, ez da gizen, armarriak nola ziren, eta inion arbola bat, armarriekin taula, eta baita ere hola izan zen kontua. Txundituta. Amamarentzat bere bizitzaren erdigunea zen familia. Familia eta familia. Hortarako bizi zen, familia zaintzeko eta egia da, 80 urterekin hasi zela aterazun, beak esaten zuen karne de historiadora. Eman zioten karneta hor, Miramarren hor goian, artxiboetan, eta hasi zen zuhaitz genealogikoa egiten. Eta iristen zen berak esaten zuen. Adan eta Ebaraino iritsi naizia, 1000 da piko, 1500 da piko, eta hola ateratzen famili, bai. Ze ederra, orain zuk... Eta mikrofilma, manejatzen. Baita, haze emakumea. Bere, historia kontatzea oso garrantzitsua zen berarentzat. Oso. Ni horretzen naiz, hil aurretik nire semea bazitun urte terdi edo, eta askotan esaten zian, Josepena ez nau ezagutuko, ez dago goratuko nitaz, baina hitzegi jozu gutaz, hitzegin arbasoetaz, eta idatzi asko utzi ditu familiaren inguruko gertaerekin, bere haurtzaroko testuak ditugu, beti gustatu izan zaio idaztea, asko. Ze ederra, orain novela grafiko hau dago, familia guztiarentzat baita, jakin edut, prozesuan ere familiako beste kideen laguntza edo izan duzun, ez? Azken finean agian horrelako gauzak askotan talde lan bihurtzen dira. Hori da, izan da talde lana. Alde batetik, Katerinek 3 seme lau, bat galdu zuen besotan hil zitzaion Gabon gau batean, bigarren alaba, baina 3 seme alaba bizirik gaur egun, osaba izeoak eta ama. Eta lehenengo zirriborroa eskua nuenean nahiekin bildu nintzen, 2 bilera luze egin genitun eta beraiekin ikusi genuen izenak, datak, testua ere junginen pixka bat aldatzen beraiekin. Eta gero bigarren ekipoa Ereineko ekipoa, mundialak danak Ereinen asko lagundu digute, orduan, ekipo lana izan da bai. Ze politia. Hemen Durangoko azokan aurten lehenengo aldiz zu non handa egitasmoa, hau da azokako nobedadeak aurkezteko egitasmoa egin dute azoka baino lehenago eta zuek ere egintzen duten liburuaren aurkezpena, ez da, pitxintxu dendan. Bai. Uste dut zer moduz joan zen? Ondo, niri gehien gustatu zitzaidana izan zen agertu zen gizon bat,
84 urtek zituen gizon bat, eta gu hasi aurretik hasi zen kontatzen bere txikitako memoriak, gerra memoriak, nola izkutatzen zen tunel batzuen azpian, eta ikusten zuen abioiak pasatzen, Aeroplanoak pasatzen. Eta nola bombardatzen zuten, nola zauritu zuten bere aita, eta amak zaintzen zuen zauria, gero ja eraman zuten ospitalera, bai, olako bizipenak, eta iruditzen zait altxor bat hori, ez? Gaur egun oso gutxi gelditzen dira, hori bizi izan zutenak lehen pertsonan. Horretarako ere balio duelako sorkuntza lan honek, beste historio batzuk ezagutzeko. Asko. Segituan hasten da jendea aipatzen, haien familietako bizipenak, aitonak hau bizi zuela, edo familia askotan ez da jakiten, ez delako kontatu gehiegi, isiltasuna inposatu digutelako gero 40 urtez. Eta hori gelditzen delako, ez? Pasatzen da belaunaldi isiltasun hori. Isiltasun hori aipatuta uste dut liburuaren aurkezpenean ere aipatu zenuela, zuk berandu jakin zenuela Aitona Ondarretan egon zela baita ere. Eta horretaz berak ez zidan inoiz ez ere esan. Horregatik dira garrantzitsuak horrelako lanak, ez da, historia ezagutzeko eta memoria ariketak egiteko eta eztabaidak sortzeko. Beste aldetik ere, amonak eta gauza, terrible. Horrela ez izata berriro, ez da, nor pentsatuko horren euskaraz hitz egitea ondo ikusitean gozela, Karo, kaleko mena naiz, behasen darra, ez? Iaia euskaldun bakarra baserritetik beste ziren. Baina, bueno, hori, izututa, hainbeste urte eta izkutatuta. Hasi nintzen ikastoletan adibidez, ilegala zirenean. Eta gorretzen naiz, badatorrela, inspektorea, eta denok horrika izkutatzea eta ez da eta nik ere gogoratzea ditu, goz asko, baina, Horretarako balio dezala novela grafikoak, Katerinek, ez dizkizu egun minutu gehiago lapurtuko, itzuli Durangoko azokan buelta bat ematera, edo ez dakit orain erakusmaian egongo zareten? Bai, egongo da. Egongo zarete, entzulek badakite orduan zuek non topatu eta zuen lana non topatu, eskerrik asko bikote etortzatik gurekin hitz egitera. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko. Ondo joan daitezela azkeneko orduak. Hori da, isten. Isten, hori da, burua itxiera orduan daukagoetan, eskerrik asko bikote. Ni esker. Goikoetxean niena oso mentalizatuta ordu batutan abesti hau jotzen hariko garela hotxenean. Barkatu, Julen. Ni bai. Mentalizatuta zaude? Mentalizatuta eta gogotxu. Ni egia esan oraindik nago erabat. Badakik non zauden. Erabat hemen, ez dakit bai. Hemen. Horrela esaten zaio orain, ezta? Hemen egotea esaten zaio ajeari. Mindfulness, take presence, hori guztia. Zaguran tirantek. Egia esan nik hor maite dut bat bota dut, baina beste maite dut bat bota nahiko nuke, eta da, maite dudala atzo elkarbanatunen story batean kontzeptu ideia hau ez, zenbat Durango kabitzen diren Durango berean. Eta zenbat leku, fazeta, egoera eta momentu bizi daitezken horrelako azoka baten bueltan ez. Izan zaitezke, ez dakit, sortzaile, izan zaitezke kazetari, izan zaitezke parrandero, izan zaitezke Palentinoko solaskide,
eta egon zaitezke toki askotan eta oso egoera ezberdinetan 4 egun hauetan zehar, aurtengo edizioak 4 egun izan ditu eta datorren urterako badakigu 5 izango direla, komunikazio taldeko kidekala esan ziguten atzo. Off the record esan ziguten, baina goia bota dugu. Haizu, ez da gauza makala, datorren urtean egun bat gehiago izango dugula, eta esan ezin entzuten ari gara, gero esan ezinen kontzertu izango dugulako, baina azken asteetan ere gure hurrengo gonbidatuan nolabait lotu delako esan ezinekin eta itzakiona iruditu zaigu kantu hau, eta jarraian entzungo duzuena, bera aurkezteko. Itxaso bat zeharkatzen Dabilenak ez du zure aurka ezer Itxaso bat zeharkatzen Dabilenak ez du zure aurka ezer Naiz irratian, bigarren kafea. Begietan ikusi detegia Berriz diltzatuta hemen erdia Baina hori etzen gure zauria Enaiz hau esateko gai Kanpoan deno gure zai Bere sinadura, bere letra berezia, bere artea, oso ezagunak izan zaizkigu urtetan. Ormaiztegiar bat ere bada munduan, leku bat munduan topatu ote duen ez dakiguna, baina 11 bidaietan mundua bitatzeko erronkari aurre egin diona, zalantzarik gabe. Kalea eta artearen arteko ezkontzan bihurtu da euskal street artaren ezinbesteko izen, ezinbesteko pieza. Asko aurpegia atzioten jarriko Balu sortzaileari, baina azken egunetan guk aurpegia eta hotsa jartzeaz gain bere pasioak gehiago ezagutzeko aukera izan dugu tartetxo batzuetan, baina gaur lasaiago eta sakonago zuekin hori elkarbanatzeko aukera izango dugu. Alde asko ditu Baluk eta jakin dugu ere poeta hor dagoela. Amiltzaren lorratza eta gure guda ekarri ditu Durangoko azokara, harremana eta lotura lehenagotik ere izan du. Ertzetatik eta barrutik sortu izan duelako Durangoren gironetan, baina sortzailearen plaza izango bada Durangoko azoka, Baluk ere topatu du hemen bere tokia, bere estanda, eta lehengoan kontatu genizuen bezala, ikasi du, lehenengo aldietatik ikasi beharreko zerbait behintzat. Balu, egun honetan ongi, torri bigarren kafera. Egun hon, eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo, zuek? Nekia nabari duzu? Asko. Azkenen, egun guzti hemen egotea zarresa, eta, nekatuta baina oso pozik. Zenolako esperientzia izan da, lehenengo zona iristea, ziurrenik duela urte batzu zuretzat oso imaginagarri ere izango etzena, ez? Sortzaile bezala hemen 2 liburu aurkeztuko ditut, Durangoko azokan egon naiz stand batean, ez dakit, igual duela urte gutxi bai, baina momenturen batean hau nahiko arraro izan ziteken zure buruan ere, ez? Bai, ni gehien bat arte mundutik nator, arte plastiko mundutik, eta bai, urtean zehar, guen dela 3 urte hasi nintzen nire poesia, aforismoak idazten, nire kaligrafiarekin, eta lehen urtean hemen nintzen udatxokin gure kartela aurkezten, eta urtean nik lehen urtean ez nekin hemen egon nintzenik, eta gutxiago ere 2 liburu aurkezten, ez? Haizu, akaso aforismoak aipatu dituzu, bai ziren zuregan ezagunagoak, nolabait zure artea aforismo horiekin ere uztartzen joan delako, poesia igual bai izan da, eta hau publikoak, konsumitzaileak, erosleak ere esango zizunez, hau sorpresa izan da gehiago, ez? Igual jendeak gutxiago ezagutzen zuen, Baluren alde poeta hori. Bai, azkenenik nire mihisea dan, kalea erabilitzen da aforismo hauek marrazteko, edo idazteko nire kaligrafiarekin eta jolas horietan murgiltzeko, eta baino bai, poesia hutsean egindako liburu hau, Amiltzaren lorratza legia, bai hortan pixka sorpresa izan da niretzako ere bai.
baina bueno, behar bezala suertatu die bi liburuk eta hori oso pozik. Artea da gezurrik ederrena, dio zure poemetako batek, eta pixkat horrela hiltzatuta geratu zigun markatuta nuenik buruan, artea gezur eder bat da, balu? Bai, bai eta ez, hau da, azkenen bakoitzak bere imaginarioa edo bere pentsamenduak jartzen ditu edo adierazten ditu, baina bueno, batzutan gezur polit bat bada ere. Neke aipatu duzu, Durangoko azokan neke hori nabari da dagoeneko, zuk lehenengo bidai honetan erronka makala ez duzu hartu. Estan bat, zuretzat, bakarrik, horrek suposatzen duen desgastearekin ez fisikoa eta esposizioari dagokiona. Ze jendearekin egotea sortzailearentzat bada, espazio gustagarri bat esango nuke, baina oso nekagarria ere badena. Bai. Gainez, ni Bartzelonan bizi naiz, orduan neke ekstra bat dauket eta erronka puntu gehiago. Baina bueno, oso pozik. Azkenen, hori esan bezala erronka handi bat da, baina apustu hau ere egin beharreko gauz bat sentitzen untzala eta bueno, hemen gaude, estan handi batekin eta bi liburuak defendatuz, ez? Bi liburu oso ezberdin esango ditugu. Biak nolabait nahiko bateratsu iritsi zaizkio konsumitzaileari, baita guri ere, kazetarioi, baluk batean bi liburu zituen eskuartean, bueno, prozesuak ezberdinak izan dira, eta liburuak ere oso ezberdinak. Poesia liburu bat esku batean, eta zure, ez da sorkuntzaren, aipatu dituzun aforismoen, zure letraren, zure making of personal bat ere bada nolabait, ikusten duguen balu den emaitza eta balu emaitza horiek sortzen, oso bestelako bi pieza esango dugu direla. Bai, bat esango genuke Amiltzaren Lorratza poesia klasiko formatu horren hildotik dijoala, ez? A5 formatu klasikoa, barnekaldea bai mamie kainero dela, baina, bueno, ikusten duen erantzat bai dela formatu klasiko. Beste aldiz, danak argazkiz osatuta dago, nire aforismoa kalean daude idatzita, eta aldi beren bi argazkilarirekin egindako bidaiak die. Keizgerik eta Paula Ruseil, bat Beasaingoa eta bestea Madrilgoa, eta Berlin, Bartzelona, Madril eta Euskal Herrian egindako esku hartzen argazkiak daude. Lehengoan aipatu zenigun afarian, honek enkuadernazio suitzarra izan du? Hori da. Oso itxura sendoa ematen dio lan honi, formato karratuan, Joseba Sarrionandiaren hitzaurrearekin, eta oso giro ezberdinetara garamatzana, nolabait esango dugu ez, aforismo horiek eta zure interbentzioak direla ardatza, baina nola bidai bat ere badago liburu honetan? Bai, azkenen, bai Amiltzaren Lorratza da oso intimoa, erraiak paseatzera ateatzen naiz, eta aldiz gure guda da oso intimoa ere bai, baina gehien bat argazkien bitartez ematen zaitu pixkat nire mundura, bai era oso poetiko baten argazki aldetik eta kontekstura eramaten zaitut, ez? Adibidez, Berlingo sekzio guzti hori oso iluna da, Berlin berez gu junginen urtaron oso iluna zen eta hori isladatzen du, ez? Barneratzen zaitut nire esperientzi horietara, ez? Berlinen bereziki, baina bidaia honen beste geldi une batzuetan ere, garraio bideak, trenbideak, markesinak, horrelako itxaron une horiek, itxaron espazio horiek, izan dira, bereziki kasu honetan interbentzio askoren lekuko edo. Bai, hor aurki dezakegu adibidez Bartzelonako metroa. Sekzio hori adibidez dago dena marko gorri batekin sekzio guzti hori. Sekzio horren izena begiradaren mintzoa da, alegia, Salvadorri egindako keinu bat da ere bai, eta, aldi beren bai, hor azaltzen dien esku hartze edo poema aforismo hauek Bartzelonako metroko segurtasun kameretan idatzita daude, eta, azkenen segurtasun kamera bat zer da, begiratzen gaituzte denbora guztin, vigilantzia, horren hildo hortatik, aforismo guztiak horren hildotik dijozte. Begira da, eta bai nerezako izan dela oso prozesu polite,
beharrezkoa, ze azkenen ni Bartzelonan bizi naiz eta nik euskara ez dauket nire egunerokotasunen, eta liburu hau egitea izan da niretzakon behar bat bezala, ez? Kontrasanari leku ere egin diozu begiak itxi argitasuna ikusteko, bizi arte hil, bazabiltza jolasean askotan kontzeptuen kontrako norantza horrekin ere. Bai, baloren aldaketa fuerte bat dago, adibidez horrateatzen naiz plater batekin eta adibidez hor jartzen dut, eta euskortasuna sendotasun bat da. Platera usten dut eta eskun geratzen zaizkitien pieza horietan, nire kaligrafia ikus daiteke. Ez orduan, gizon bestela ere bai guri irakatsi digute fuertea izan barra dukeula, eta horren aldaketa asko dago, ez? Zure sinadura, zure izena, baluarte, Euskal Herriko txoko askotan ere entzuleak identifikatuko du, orain ahotsa jarriko diozue, ziurrenik guri imaginarioan oso presente dagoen zerbaiti. Nik aletu nahi nizun era zure tipografia, zure kaligrafia, zure idazteko modu hori, erregistratzeko modurik baute dagoen eta egin ote duzun, balu? Ingo dut. Ingo dut, jende askok esan dit, eta esan dit, erregistrazazu, pentsatzen dut baietz aukera ongo dala. Gero, hortik, esan daike ere bai, nik idazten detena, gaur idatzi detena, hemendik 6 hilabete eta hitza bera aldatuko dela. Orduan, erregistrazio orokor bat edukiko dut, baina letrak bere garapena edukiko dure, bai. Hori galetu behar nizun, zure letra orain dela 3 urte edo orain ez da berbera izango, ez da? Zuk pentsa nik lehen urte ninula udatxokin Durangoko azokako kartela, eta poltsa bat egin zuten, hartza ematea da, eta letra horiek idatzen ditun. Egun hauetan poltsa hori urte bat eta gero ikusi dut, eta letra oso ezberdine da. Oso ezberdine, orduan, zein erregistratuko dut, guain egingo detena, baina hemendik 6 bat eta beste bat izango da, eta hori da kuriosoa, ez? Hemen adibidez, ikus dezakegu adibidez, azkeneko esaldie, liburuarena, nik nire buruari bidali nion postal bat dala, eta 4 egun geroago iritsi zitzaian. Ze ona, irakurtzen ari zaren hau, jada enaiz ni. Hori da. Hau da, Parmenias, enaiz akordatzen, baina no te bañarás en el mismo río 2 veces, porque el río y tú habréis cambiado, ez? Aldaketa etengabe baten gaude, orduan, nik jaso nun postal hori, idatzi zon pertsonari ni naizela, aldatu naiz, ni ere, ez? Orduan, bueno. Entzuleo guk ere aldatzen jarraituko dugu, baluk ere jarraituko du aldatzen, baina plazerra izango da, arekin hausnarketa hauek elkarbanatzen jarraitzea. 2 liburu oraindik egun guztian zehar bere estandean topatuko dituzuenak, Gudak gure guda eta Amiltzearen lorratza. Batean hitzaurrea Jon Maiarena, bestean hitzaurre Joseba Sarrionandiarena, ere inguratu zara, nolabait esateko lagunez eta erreferente zaizkigun idazle eta sortzailez ere. Bai, hori netzako, lehenengo 2 liburuk aurkeztea eta hitzaurre hauekin, ez esango izut. Entzuleok, bakarri falta zaigu kontatzea, non topatuko duzuen balu, eta nik buruz ez dakizinen zure estanda balu. 17. 17. estanean, beraz, gaur oraindik arratsaleko 6 bitartean 6 ordu dituzu entzuleok, bisitan etorri, giro ederrean dago Durango, giro udatiarrean esango dugu, bero eta guzti egiten du kalean, lasai eto zaitezkete uzkitako betaurrekoak hartuta, eta hemen azkeneko buelta eman da, baluren liburuak esaterako eraman ditzakezue etxera. Guk agurtzeko ordua daukagu, 12 pasata dauzkagu dagoneko, Egoi Belategi lankidari minutu batzuk laportu dizkiogu, baina balu agurtu egin martzaitu guzu ere, animo, gozatu azken txamponetan, eta gero ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Eta guk Julen Goiuri agur esateko ordua dugu, Durangoko azokara iritsi ginenean, azken helmugatxoa urrun xamari ikustiteken, baina kilometroak ibili ditugu, erreleboan, ordekan, maldan gora, maldan bera, bihurgunetan eta zuzenean. Zulatu izan ditugu, gurpila datu segi eta arazorik gabe. Baina agur esateko ordua iritsi zegu, Goiuri. Hasi da pixkat sindrome... Udaleku ondorengo sindrome hasi zaizu pixkanaka bizitzen? Ez, oraindik ez. Erosketak egin behar dituzulako. Eta hartu behar dudalako nik Marianito bat,
bermuteke bat, zerbait egin behar dudalakonik eguzki honetan ospatzeko egun hauetan egin duguna, ez zela bat ere erraza izan? Ez da arraza izan entzuleok, baina egia esan ilusioz, pozez, gogoz eta indarrez ekin genien, eta alaxe bukatzen ari gara. Jendetza Durangon, hainbat eta hainbat sortzaile guretik igaro dira, mota guztietako sortzaileak, hemen estandean izan ditugunak, hor behan harrapatu ditugunak, eta egia esan plazer bat izan da egun hauetan, gure xume eta ahaleginean, nolabait zuen gana Durango azokaren esentzierako batzuk helarazen saiatzea, ahotsez, irudiz, eta kontatzea, zer gertatzen den ere, azokaren mugetatik kanpora. Nik hemen ja lagun asko ikusten ditut, jendeak badaki bukatzen ari garela eta hurbiltzen hasi dira uste dut Marianito hori egiazko bihurtu beharko dugula. Beraz, Julen Goikoetxe Arbegozo, Goiuri Zeizarandia plazer bat izan da. Berdin. Baina berritxar badaukazu entzat. Hau dena jaso behar da. Eta bihar goizeko 10:00 bigarren kafeak aurrera jarraituko du. Hori da, horrek, bizipoz horrek ematen du, baina dena jaso, biharkoa da prestatu, noski, bestela zer egingo genuke. Entzuleok tira, agurtu aurretik Imanol González Gurutxagari eskerrak eman, hemen gurekin bideoaren koordinazioan eta kamaran izan dugulako egunero, bihar akaso, pelikularen bat gomendatzen ikusiko duzu gurekin bigarren kafean, eta agian Arkaitzkan horren hitzei jarraiki, Tarkovskiren girotik hariko zaigu, haren intentsitatean, baina gaur bera ere jaso eta agur esateko moduan. Plazer bat izan da entzuleok, Durangoko azokak oraindik asko dauka kontatzeko, asko saltzeko, aipatu bezala kontzertuak ahotsenean, oraindik ere, atalaian bestelako hausnarketa espazioak, eta batez ere, sortzailekin egoteko azken aukera duzuela. Goizeko 12:05, Egoi Belategiri emango diogu txanda, esan dakoa, gu bagoaz, baina bihar goizeko 10:05, hementsi izango gara, Naiz irratian Durangonez, gure Tolosako estudioetan bai, baina tira, zuekin Durangoko aje hori, elkarbanatzeko zaindu asko eta bihar arte, agur! Naiz irratian, bigarren kafea.